helmugatik 120 kilometrora zulatu izan duelako eta eten da, geratu da, munduko txapelduna, eta hor bizikleta aldatzerakoan taldeko autoa ez zaio hurbildu, urruti zegoen eta auto neutrotik bizikleta eman diote, Shimano bizikleta eta hor 5 kilometrotan aritu da bizikleta horrekin eta azkenean bere taldeko autoak bere eman dio eta rainoarri dira lanean Polit, Berg eta Morgado, Pogačar aurreko taldera eramaten izan ere aurrean baitoaz gainontzeko favorito guztiak, Van der Poel da Van Aert baita Mats Pedersen, hori ikusita Alpezinek ez du larregirik jo lasterketa buruan, bai ordea apur bat bizitu du Bismak eta bueno, ematen du konpontzeko bidean dela UAE, Pogačarren zulatori. Esan bezala, 123. Ekitaldia dugu, Arbideen klasiko handiena, 30 arbidegune izango dituzte, guztira 54, ia 55 kilometro egin beharko dituzte arbidegunetan, arbideetan, eta hementxe duzue, UAEk aurreko taldean duen ordezkari bakarra, Florian Vermeersch, honek badaki, bigarren amaitza zerren Paris-Roubaix, eta hortxe mantentza erabaki du badaezpadan. Xabier Usabiaga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, demoraldiko itzordun nagusitako bat dugu hau, Paris-Roubaix klasikoa. Handia, urteko lasterketarik ezagunena, munduan galdetu ezkero zein den lasterketarik ezagunena, Frantziako Touraren gainetik ere lasterketa hau ezagutzen dute eta mundu zabalean gainera. Lasterketa berezia, infernua da, iparraldeko infernua, baina uste dut infernua baino gehiago hori lortzen duen txirrendulariak zeru erdiesten duela, betikoratzea lortzen du eta txirrendulari asko ezin esango dugu, favorito nagusian ere ustez bi dira eta biak ere antzeratu esango nuke, Mati Van der Poel eta Tadej Pogačar eta batak zein besteak historia egingo luke gaur garaipena lortu ezkero. Mati Van der Poelek laugarrenez lortu ezkero, Roger de Vlemin eta Tom Bonnenen pare jarriko litzateke, baina haien gainetik esan genezake, laurak jarraian erdietxiko lituzkelako, eta aldiz, Tadej Pogačarrek gaur Paris-Roubaix irabaziko balu, berak 5 monumentuak ere palmaresean izango lituzke, eta hori 3 belgikarrek lortu dute. Orain arte, Rick Van Looyk, Roger de Vleminek eta nork bestela Eddy Merckxek bera izango litzateke baldin eta irabazen baldin badu, hori erdiesten duen eta belgikarrezen munduko lehen txirrendularia. Eta hemen da gurekin, baita Joseba Beloki, arratsaldeon Joseba. Arratsaldeon. Itzuliko biharamuna pasata. Orain bestelako lasterketa bati, ekin behar. Bai, diferente eta dudari gabe nik uste esan dezun bezala urteko karreren artean kasi importantenetarikoa, ez da? Oso garrantzitsua urteko egutegi hortan da X batekin markatuta beti izaten dugun karrera bat, ikuskizun galanta, pasadan igandean ere Flandes sekulako izan baizan, eta nik uste guain 107 kilometro falta diela, oso polita datorrela karrera, sikuan gainea, da ikusiko dugu, aber nola bukatzen den. Hori da, gaur euritik ez doa eguna, klasiko handionetan, atzoz bezala Euskal Herrian, eta gaur hautsa bai, hautsa pixka bat, erentzeko dute ziklistek, benetan ziztu bizian ekin diote egunari, lehen orduan batez bestekoa ia 54 atera dute, eta beraz litekena da, historiako azkarna izatea aurtengoa ikusiko dugu, izan ere azken ekitaldietan historiako azkarrenak izan ditugulako, azkarrena 2024an izan zen, Van der Poelek irabazi zuen urte hartan, 47,8koa izan zen batez bestekoa, eta hiru ekitaldi azkarrenak berak ditu Van der Poelek. 24an esan bezala 47,8koa, igaz 46,9 eta duela 3 urte 46,8. Beraz ikusiko du hau hobetzerik baduten ziklistek eta ematen du, hori gainditzeko ahaleginetan ari direla. Esan bezala gaur, Xabier, materialak, garrantzi handia izango du, gurpilek eta materialak,
Eta Pogačarrek esan du berak, irteeran, gurpilen inguruan, aurrean 35-koa jarri duela, eta atzean 32koa, gehienak 32koa daramate, eta berak aurrean 35-koa daramala. Esango nuke, salbuespena dela UAE 35 milimetroko tubelesa edo kubierta eramaten. Platerek daukenez 56ko aukeratu dute, eta gehientxonek 54-56 ingurumari horretan. Josu Atarbine badakigu 60ko aukeratu duela, baina UAE taldean atentzio eman didan kontua da, zeinen presio gutxi duten. Egia da, kubierta zenbat eta zabalago izan presio gutxiago behar duela, eta horregatik behar bada 35 milimetroko zabalerako kubierta eraman da aurrean, gutxixiago eraman zezaketen, baina taldetik bertatik esan da dakigu 2,4ko presio eramango dutela. Soilik 2,4. Atzean 32 milimetroko eramango dute, eta atzean gehientsunek 3 bueltan. Eta halako azterketatxo bat egin du zenbait talderekin, presiorik bakuena, inolako zalantzarik gabe, UAE taldeak eramango du. Lidl Trek taldeak 3 bueltan ibiliko du, txirrendulari baten pisuaren arabera zerbait aldatu daiteke, ez baita gauza bera. 65 kilo pixatu edo 75 edo 80 gerturatu, baina 3 bueltan ibiliko dira, eta harritu egin hau Ineosek hartu den erabakia. Ganak aurreko gurpilean 4 baretako presio eramango du, atzean 4,2koa. Beraz ikusten dugu hor, alde nabarmena dagoela esate baterako, UAEk aurrean 35 milimetro, 2,4ko presioa, eta Filippo Ganak 32 milimetroko zabalera eta 4 kiloko presioa eramango du. Beraz horre... Erne Florien Bermesi garazoako. Florien Bermesi hanka ateratzaio bere pedaletik eta atzeratu behar nintzen da. Hemen orain zalaparta dago. Orain uste dut Pogačarrek izan duen matxura zulatua dela eta ez dutela presa hondirik abiatu alpezingoek, esango nuke erritmoak gehiago bizitu dutela Bismarckoek, gero Q36koek eta are eta gehiago, eta orain ikusten da Pogačar zertxo bait estutu egin edutela. Neurri batean, barkatu Alfonso, neurri batean logikoare iruditzen zait, zeren hori gertatu baino askoz ere lehenago UAE taldea bera izan da lasterketa nolabait ere txikitzeko ahalegin egin duena. Uste du lasterketa mantsoago joan izan balitz, gehiago errespetatuko zuketela Pogačarren matxura, baina UAE bera izan da nolabait sua piztu duena, eta horregatik iruditzen zait. Hasiera batean askorik ez, baina alpezinek eta gero bereziki Bismak su horri hausua eman diote. Egia esan, lehen arbidegunetik UAEk aginte makiatu eta horra hautsi du lasterketa. Eta hemen Van der Poel, 103 kilometro faltan hor buru hartu du. 3 aldiz irabazi duen ziklista. Flandrian aurre hartu zion Pogačarrek. Hemen ordean da buruan Matthew Van der Poel. Azken 3 ekitalietako garailea. Hemen atzean berriz Pogačar bakarrik eratu da lehen taldekide zinguratuta izan da. Baina orain berak egin beharko du lan hori. Aurrerako gerturatze lan hori. Eta hori ikusita haren berrera iritsi aurretik. Aurreko arbidegunean buruan jartza erabaki du Matthew Van der Poelek eta luze darama aurreko multzoa. Garrantzitsua ere Van der Poel saiatzen nahi dela, baina bere pare bat kide badijozte hor ere, eta hemendikan ateratzerakoan eta haren berbide hortan, aber zuloa iriki edo mantentzen duten Pogačarrekin, ze bazirudien sartzerako hortan 22-23 segundukin zihoztela, oain 17 markatzen dizkigute, beraz Pogačar oso azkar datoratzetik. Horra bakarkako lanean, eta Pogačar horre sartuko da, izan du eta sartuko da, baina benetan lan itzela egin ostean eta berotu hartu ostean, Kalte pixka bat eragin nahi diote. Nik uste dut Pogačar oraindik ez dela jokoz kanpo geldituko, baina uste dut hor Matthew Van der Poelek egin den mugimendu horretan nahi duena dela Pogačarrek arazoak izatea bereziki Arenbergeko basoan. Arenberg itzerrietako bat izaten da beti, eta Arenbergen bera eta Wout van Aert eta Pedersen eta beste favoritoen inguruan espaldin bada Pogačarrek asko sufritu beharko du. Orain ikusten ari gara bai Michael Berg, Polit eta Morgado atzean gelditu diren horretan, eta atzean gelditzearen arrazoia izan da injustu ere UAE oso urrutitik hasi dela erritmo asko bizkortzen, eta uste dut hemen aldaketa bat ere izan dela, zeren lehen esan dugu halako zalantza batekin aritu direla lanean Alpecin eta Bismarck gutxiago, baina hor Matthew Van der Poelek erritmo aldatzea erabaki baldin badu, ja erabaki du lasterketa benetan gogortu nahi duela, eta Pogačarren kontrako jokabidea esango nuke arbidegune horretan hasi duela
Azken 3 urtetako garailea. Eta hurrengo arbidegunea Arenbergoa izango da, Arenbergeko basoa, eta hori 10 kilometro barru izango da, orain aurra asfaltoen izango ditu 10 kilometro, menbien bitartean Agnodeli, honek ere kale egin du hasieratik. Zerbait apurtuta dauke bizikletan zekrakarak egiten zon. Lehen zulatu ere izan du. Bai, nik uste atzeko gurpila izurrauta. Eta begira orain Van Aert hor. Denak sartuko dira hemen aurren, komeni zaie sartzea, azkenen behientzako ere, zer nolako garrantzia dauken, ez da? Atzetikan Pogačar eukita eta gainea seguraski irratitikan esan da Pogačar bakarrikan datorrela, ze pentsatu ezkio igual pare bat kidekin datorrela, gauzak beste nolabait irentsi behar, ez da? Baina kasu honetan, jakinda bakarrean datorrela, denok sartzen baldin bagara, mantenduko dugu hau, behintzat datozen 10 kilometro hauetan, ze oso garrantzitsuak dira 10 kilometro hauek, datozen, azkenan hemendikan metara, daren tramo guztiak ola pixka eta aztertuta, ez da? Aurrean gainera ikusten ari gara, Mathieu van der Poel eta Wout van Aert erreleboka ari dira, baina beste batzuetan babesean daude eta horrek esan nahi du, uspoa pixka bat arintzeko aukera dukatela indarrak berreskuratzeko. Aldiz, jazarpenean, bakarrik ari da. Ez du erreleborik eskatu ere egiten munduko txapeldun Tadej Pogačarrek eta horre esan genezake indar gehiago xahutzen ari dela. Behar bada oraindik sartu daiteke, baina hemen aurrean hartu emana ona baldin bada, horrek berutu handi xamarra ere egingo dio Tadej Pogačarri. Eta berriro diote, uste dut, UAEk lasterketa aingoiz bizitu izan ez balu, bai Bismak edo Alpezinek edo beste edozeinek gehiago errespetatuko zuketen Pogačarrek izan duen matxura. Kontua da, eurak lasterketak gogortze aldetik eramana izan dute, eurak idatzi dute ordura arteko gidoia, erabat aginte hartuta ibili dira, lehendabiziko 5 postuetan ibili da une oro Tadej Pogačar, eta horre esan daiteke, beraiek estrategia hori proposatu dutenez, besteek horri jarraipena baino ez diotela eman. Hasieran zalantza pixka bat egin dute, baina gero ja Mathieu van der Poelek egindako erritmo aldaketarekin garbi dago noren kontrako jokabide hartu dut. Bai, eta orain horrako geldialditxo bat izan da buruan hor, alkarri begira geratu dira, eta hor badira, talde denak dira interesatuak, baina hor ondo baletu dezake, egoera hau Lidl Trekek, hor baitara Mark Pedersenek Matthias Batxek, eta Red Bull Borak Jani Vermeers. Jonathan Milan ere hor da, eraz Lidlentzat hau aukera ona izan daiteke. Akordio askorik ez du ikusten hemen akordio oso nabarreko erreleboek askoz ere jarraituakoak beharko lukete, orain begira nola bata besteri begira dauden eta oraintxe berriro erritmoa bizitzen ari da. Tadej Pogačarrek ez dauka inorratzen erreleboa emango dionik, aurkarien taldekideak besterik ez ditu ikusten, bere taldekide bakar bat ere ez dago, eta horregatik hemen jazarpen honetan uste dut sokan hor jarraitu beharko duela 20 segundo inguruko atzerapenarekin. Hortzera lanean, Tadej Pogačar tarte hori itxi nahian, aurrean favorito guztiak doaz, Van Aert, Van der Poel, Pedersen, Filippo Ganna, hor ditu. Eta laster Arenberg, eta Arenbergen joko dutela. Arenbergen uste dut berriro, Mathieu van der Poelek edo bera ezpadimada beste favorito nagusitako batek sekulako astindu emango dio aurreko taldetxoari, eta hor berriro arazoa izan lezake Tadej Pogačarrek aurrekoekin bat egiteko edo gutxienez bere aurkari zuzenen gainean egoteko. Igarri beharko luke, berotu hau Tadej Pogačarrek, Milano Sanremon ere eroriko izan zuen, da gero sekulako errematean mantzion, klasitzisimari, esloveniarrak, baina hau beste kontua da, Paris-Roubaix, Flandriako arbiderekin alderatuta, ez dauka zerikusirik, hemengo arbideak leunagoa da, Flandriakoa. Zorionez, Arenbergeko basoa hasi baino lehenago harrapatuko ditu. Eta beraz, beste favoritoengana gerturatzen baldin bada, hor nonbait. Hortxe, laizterre sartuko da. Hau bigarren taldetxoa da, ezta? Ez alda... Ez, aurreko taldea da. Hor da. Bai, aurreko taldea da. Hor Florian bai. Saia sartu dira. Eskerrak honi, Eskerrak Arenbergeko basoa baino lehenago eraman duten buru-burura. Bestela hor kalte asko zera handiago izango
izango zen. Eta gaina hor Beste jarria. behin ere, Milano San Remo bezala, hainbestean konpondu du arazoa Tadei. Baina respetatu dutelako, Xabier. Respetatu dute ikaragarri. A ber, respetatu Ez gehien bat guztiz, baina- ulermenik ez dalako, egon. Azkenean horren ondorioa ulermenik ez da egon, eta nik uste horren ondorio izan dela, atzetikan sartu dela. Ze aurren jendeak etzun tiratu nahi, eta seguraski hori, haren bertatorrelako jende batzuk egongo die erdi justu indarrez, beste batzuk estrategikoki, eta horren ondorioa da, pixkanaka bakarda den sartu dela. Ze pentsa, Bermes horren... Jokoz kanpo utzi nahi izan balute, bai Alpezinek eta Bismak ordezkari asko zituzten eta izugarrizko su emango zioten. Zalantzaune handiak izan dituzte, gero egia da Mati Van Der Poelek erritmoa bizitu duela eta hor beste piztualdi bat eman dio, baina ez dira erabat konbentzituta aritu Tadej Pogačar jokoz kanpo uzteko. Hor aukera ona galdu dute, beste favoritoek, oilarretako bat, favoritoetako bat, kanpoan usteko, ez dute baliatu, eta orain ikusiko dugu, damutzen ez diren. Damutuko dira, batzuk bai. Batzuk damutuko dira, seguro. Zan dugu, gainera, igaz Pogačarrek ere, erorikoa izan zuen, Labren, arbidean, elmugatik 30 bat kilometrora uste dut. Hemezortzira, aurreko Pontibon izan zuen, 38ra, gero Leabren eta ordurako Mati Van Der Poel bakarrik zikoan, eta egia da, ia 40 kilometroko tarte izan zuen, Pogačarrek oso indartsu egon izan baliz Mati Van Der Poelekin bat egiteko, diferentzia hundirik etzen izan, baina 38ra izan zuen eroria eta gero ez zuen gaitasunik izan Mati Van Der Poelekin bat egiteko. 25 segunduko atzerapena izan zuen erori zen unean. Hortentzioa nabari da orain, buruan, Arenbergera gerturatzen ari dira. Ibilbidean izandako aldaketa, hemen herri barrutik bidaltzen dituzte orain lehen zuzen egiten zuten eta askozera abiadura biziakoan orain halako sigisa bat egiten dute arbidegunean mantsoago sartzeko eta arriskua alde neurrian ikitzeko. Pogačar zertxo baita atzeratu egin da, Bai, ez da hor, eskuinaldetik, gure eskuinaldetik aurrera egin nahirik, hori da. Ez oso atzean, baina hobeto kokatuta, bai Wout van Aert eta baita Mathieu van der Poel ere. Erabakargarrienetako bata hauxe, Arenbergekoa. Hor, benetan, oso ondo berriro Pogačar. Oso ondo berriro Pogačar. Ja seigarren postuan dago. Horra, Van der Poelen atzean. Van der Poel bigarrengo izango da, Tibor del Grosso izango da bere aurten doana. Horra, Van Aert. Bere gurpilean, Mathieu van der Poel, hemen jo dago orain. Arenbergeko basoa, 5 izarretako, 3 baso, 3 arbidegunetako bat, besteak Mons-en-Pebel eta Carrefour de Leap dira. Herritik, herrialdetik, Wout van Aert. Giltzarri nagusietako bat izaten da zuzengunea, eta gaur eskerrak zorua eta arbideak lehor dauden, bestela askoz ere irrista gaurrago izaten da hor ikusten da nolako halako tripa bat egiten duen, bi saietxak beherago daude, erdiparekoa tripatxo batekin goikaldean eta hor guztiekin ezkero eta gurpilak izaten duen dantza horrekin batera edo bestera egiten du eta teknika handia behar da bizikletan ondo biltzeko. Begira Tibor del Grossori zer gertatu zaion, behin goiko tripatik etxi ezkero, kanpora bidaltzen duen. Girmaier, Eta erorikoa. Belonean golpeatuta. Benetan, dantzan doaz bizikleta gainean, jauzika, eta horre, buruan jarri da Van Aert, esan du bere azken aukera dela, Udaberriko azken aukera. Hiru lurrea, bueno, ateata. Tubelesak aterata, hau da, sarraskia izaten duena. Beira, Mathieu van der Poel atzera, zulaturen mateo badu zerbait. Mathieu van der Poel atzera, bizikleta, taldekide batek emango dio bizikleta. Taldekide batek emango dio bizikleta. Antxe mandio. Philipsenek oso txikila behantzako, oso txikila. Del Grossona beharko zuen, Del Grossona bai. Del Grosso ere. Bazulatu da Mathieu van der Poelek. Hau Giltzarri izan daiteke. Ez diote barkatuko. Ez dio beha, karo, nire neurrikoa baita, nire neurrikoa data. Berari joateko esango dio non bait, berari joateko esaten dio. Hartzeko berak eta berak segitzeko. Taldeak aukera eukidezan, baina hor denbora asko galduko du Van der Poelek. Baina oso aizke egin dute mugimendu hori. Jakinda bizikleta
etzela berarentzako bizikleta bat neurriz, segi eta mantendu Philipsenen aukerak, ezta? Nere ustez. Bai. Claro, bigarren aukeraren alde egin baduzu. Bai, desesperazioa hor. Hemen Tibor del Grosso ari da orain, nonbait hori egiten. Bai. Edo beste taldekide bat. Giltza eman da, daskartasun hortan. Nahiko etxita ez ote dagoen. Bai. Nahiko etxita ez ote dagoen. Hor Tibor del Grosso ari zaio orain. Gurpila datzen, baina... Bai, aukera segurazki hor joan zaio. Zaldia... Aukera katea ere atera egin zaio. Bai. Iez egin dio zaldiak, dagoeneko. Ez da erreza, horrelako une batean, aurrean oso ondo zijoan, batuan arten Gurpilean. Baina pintxa, zenbateko atzera pena pilatu duen Mathieu van der Poelek. Orain ez da arraz izango konzentrazioari ustea, taldea antolatzea ezinezkoa, hor jende pila bat topatuko du, baina aurrean lasterketa ja erabakitzen hasita dago, beti izaten da Giltzarri eta Gako, Mathieu van der Poel itxura batean minutu eta 22 segunduko atzerapenarekin, garaipenetik behintzat jokoz kanpo gelditu dela esan daiteke. Hauxe pena, laugarren garaipena, zuen helburu Van der Poelek laugarrena erreskadan, segidan, inok ez du lortu horrelakorik, eta hor, helmugatik 83 bat kilometrora, esperantza guztiak zapuztu zaizkio, Herberetarrari, Abrahamsen atzean duela, eta ikusiko dugu, hemen aurrean nola moldartzen diren, ze jarrera hartzen duten, hortxe dira Mads Pedersen, Gianni Vermeers, Pogačar, Van Aert, eta hemen atzean minutu terdi pasatxora Van der Poel. Akabo. Baizki jokatu du hor taldeak. Desesperazioan zerbait nahi egin izan dute, eta Philipsenek bere borondaterik onenarekin bizikleta eman dio, baina ez bere neurriko ez gutxiagorik ere. Claro, hori beti gertatzen da, autoak ere oso atzean, zerbait egin nahi zuten, baina uste dut, edozein irtenbide, ez zegoen irtenbide honik egia esan, irtenbide honik ez zegoen. Pero atzerago zegoen, bastante atzerago, Tibor del Grosso, urare gelditu da Gurpila aldatzen, baina Florian Vermeersek bizikleta aldatu behar izan du, hor geratu da errepide bazterrean. Nik uste, zulatuta dijoa berriz, zulatuta dijoa, aurretik zulatuta. Hau da, tubelesa atera eta, bai, beste zulatu bat. Normalean, oso lehun pedalkatzen du Mathieu van der Poelek, arbidek badirudi berare kasi maite dutela eta oso goxo ibiltzen da, eta horri esker, bere teknikari esker, normalean ez du hainbesteko zorigaiztorik inoiz izan, baina gaur batua erabat alderbestu zaio eta batez, bizulatu, bizikleta aldatzen denbora asko, 2 minututik gorako atzerapena, jai dauka, honen bestez, orain arte azken 3 urteetan, Ruben izan den arbidetako erregeak. Beste garaile bat izango dugu aurten ondo bidean. Bai, bueno, eta da nik uste lehia polita daula bain, 80 kilometro faltan, Vermeers ere ikusi dugu nolabaiteko zailtasunekin problema bat ez dakit erori ote dan, edo zulatu ere egin ote duen, baina hortikan badirudi desagertu indala, ez da? Orduan ja bakarrean dago orain Pogačar, Bibima, Red Bull... Piti da. Hau da burua. Pogačar, Biseguer... Eta ondo Pedersen, nola bueltatu dan, Stuyven, Piti, Laporte, Van Aert... Mathieu van der Poel. Lamparten Gurpilean. Bukatu da, hau ez dakit, baina, bukatzea eta da jazta ez daka besteek. Ea zelan egiten duen, ea ze burutazio duen. Berak, lasterketa honek asko mandio, berak asko mandio lasterketari, eta horrelako matxura baten ostean ere postu honen balortu daiteke, oraindik 80 kilometro falta dira, gaitasunen sasoiz motivazioz gainezka zegoen, orain hori guztia apurtu egin zaio biztan da, baina konzentrazio hori hainbestean eusten badio oraindik aurrera egin dezake, ez dut esan nahi, ez da gutxiagorik ere, iruditzen garaipenaren jokoan sartuko denik ez da gutxiagorik ere, baina duintasunez amaitzea ere berarentzat onak. Eta zuratzen inguran, Xavier hor, gaur direntreke, badu sistema berri bat bi balura duen... Hori da. Bai, horre materiala dela eta eztabaida handiak izan dira azken aldi honetan, aurreko urte batzuetan Bismarck graba izeneko sistema bat erabili zuen. Kontua da denboraldi hasieran, behira hor, Mathieu van der Poelen Gurpila aldaketa, Philipsenek mandio, baina oso bizikleta tikia. Ez du asmatu erekin gainera
oinetakoak pedaletan sartzen, begiratzen bat dantza, eta Matthew Van Der Poelek erraz egiten baldin modu horixe egiten du, ziklokosean eta ebilita, baina bere alabartu da horrekin ez zijoala inora, berak Pederseni lagundu izan dio, hemen Tibor del Grosso, bere gurpila eman dio Matthew Van Der Poeli, baina horrekin ere ez, eta gero ja Zulatu egin du berriz. Arenbergeko basotik ateratzean beste zulatu bat izan du, autoaren zain gelditu da hor pazientzia handiagoarekin, keinu itxusi eta zaputzik eta horrelakorik ez du egin, hor uste dut bere eskarmentua eta heldutasunera erakutsi duela, barruan izango du haserre eta amorrazioa, eta ea orain zertarako gaire. Baina, bai, materialaren inguruan aregin esaten graba debekatu egin dutela, graba berez martxan zoazela presio aldatzeko aukera ematen duen sistema alemaniar bada, kontua da enpresa horrek porrot egin zuela urte hasieran, eta horren bestez produktu hori ez dagoela merkatuan hori argudiatuta uzik esan du, debekatu egingo dutela, azken batean bestela talde batek abantaila izan dezakelako beste batzuen gainetik eta horregatik izan da debeku. Eta gero, Lidl Trek taldeak ere beste sistema bat erabili du, eta sistema horretan ere nolabait presio gutxi galtzearen oinarria dago. Odyssey Optis izena du, eta hor balbula bikoitza aukeratu dute, da, zulaturen baten kasuan edo presio gutxiako galtzeko erabiltzen den sistema da. Ez dute tubelesa bakarrik eramango, baizik eta tubelesaren barruan beste kamera bat eramango dute, eta zulaturen baten kasuan presioari hobeto eutxal izateko. Ez da izugarrizko pagotxa, baina zulatua gutxiago sofritzeko aukera ematen du sistema horrek. Paris-Roubaix beste behin ere, talde eta batez ere ekoizleek, material ekoizleek, probak egiteko eta ikerketarako baliatzen duten lasterketa da. Hor ikusten dugu lasterketa burua, zazpidua hemen Wout van Aert, Laporte taldekide hartzen dauka, Pogačar, Piti, Biseger, Jasper Stuyven, eta Mats Pedersen, eta hor Gana, eurekin batekin nahian dabil, 24 segundora. Filippo Gana, Flandrian ondo ibili den ziklista, Flandrian zehar klasiko irabazita, etzen Flandriako turrian izan, bai aurrea hemen, 23 urte zazpiko irabazita duka, Filippo Ganak, eta momentuz ez du aurrekoekin bat egitirik gaur da Pogačar buruan. Izugarria da Pogačar egiten ari dena, Pentsa lehen zelan egin duen jazarpen proba eta burura etorri, eta ez pentsa honek beste batzuek bezala lehen lan egin duela eta indarrak xautu dituela eta beste batzuen gurpilean egoteko erabaki hartu deni baizik eta aginte makile hartu, buruan jarri, gidoia bera ari deirazen eta honek meritu guztiekin eta zorigaizto guztien gainetik irabazi nahi du Paris-Roubaix, Milano Sanremo bera irabazi zuen bezalaxe. Bost monumentua nahi ditu, eta Pogačarrek aurten jogatutako biak irabazi ditu, Milano eta Flandria, eta historian sartzen nahi du, eta Pogačarrek. Lehiatu dituen azken 4 monumentuak irabazi ditu. Ikeragarria da Pogačar txirrendularitzan egiten ari dena, eta gaur irabaziko balu, ja lehenaz gain esango genuke, eternitaterako geldituko den txirrendularia dela hemen orain begibistan ikusten duguna. Beste gizon batzuek ere berak soinean duen elastiko horrekin lortu izan dute garaipena Paris-Roubaix, munduko txapeldun direla alegia, eta bere asmoa gaurko honetan ere horixe da. Tistira betez, Roubaixko helmugan lehendabiziko postuan sartzea. Bere erronka nagusia denboraldi berean 5 monumentuak irabaztea da. Bide hortan da, momentuz, esloveniarra. Dena den askatasun pixka bat ez da. Berarentzako ez da ikusita Van Der Poel bertan ez egote horrek. Nik uste askatasun pixka bat emango dio ere. Hemen pozarren dira denak. Nik uste dut denentzat Pogačar eta Matthew Van Der Poel zirela aukeririk gaiztuenak, eta hemen bai Pedersen, bai Wout van Aert, bai Stuyven horietanak oso gustora daude. Matthew Van Der Poelek maixutasun handia dauka lasterketa honetan. Adri Van Der Poel bere egiteak esan du aurreko astean, bereziki Flandriako turrean Pogačarrek garaipena nola lortu zen ikusita, Pogačarri 60ko aukera ematen ziola garaipenerako 40koa bere semeari, baina aste honetan gauzak oso aztertuta bakoitzari 50ko ematen ziola. Eta nik uste dut hori Pogačarri bai, baina bestek beti aitortu izan dioten Matthew Van Der Poeli arbidetarako beste inork ez duen zen berezi bat
eta bera aurrean ez izan da presio asko kendu dute gainetik. Hor da, argidegunetik ateratzen Van der Poelen taldetxoa, 2 minutuko atzerapena darama. Zorigaiztoko zulatu izan du horraren berrean Van der Poelek. Lanerako dago. Bai, lan egin behar du, bai. Duintasunez bukau, ez da? Bai, nik uste dut. Txapelduna handia da eta hori irakutsi nahi du gaurko honetan ere. Zorigaiztoko, zaplastikoak hartu, hori, eta altxatzen dena izaten da txapelduna, ez soilik beti garaipen handiek erdiesten dituena, eta jokabide horrekin uste dut beste askotan erakutsi duen eredugarritasunari jarraipen eman nahi diola. Hemen da, 3 aldiz irabazi duen mutila. Gaur, ez du horrelakorik lortuko. Hor garrantzitsua da orain konzentrazioari ustea, hori da hor askotan arazorik handiena. Gorputzak berdin erantzungo dio aurrean joan edo atzean joan, baldin eta buruak bere gorputz hori akuilatzen baldin badu. Horretan izaten dira arazoak, orain tartean gelditu zaizkion taldekide batzuk ere harrapatuko ditu eta haiek ere lagunduko dute, diferentzia zertxo bait laburtu egin dute, eta aurrean ere oraindik gauza asko gertatu daitezke, 85 kilometro falta dira, eta berak ere hotzean etxalezake, Wout van Aerti edo Esteibani edo Ganari edo Pederseni edo Pogačarri beste zerbait gertatu dakioke, eta akaso neu berriro ere aurrera xamarrean izango naiz. Hori bai, pentsa Alpe zeinize gertatu zaion, Mathieu van der Poelek izandako arazo horretan, ez soilik Mathieu van der Poel bera, Philipsen, sprinterako izan zezaketen beste aukera, oraintxe hemen erreleba ematen ari den gizan hau, eta Tibor del Grosso, 3 gizonik onenak, jokoz kanpo gelditu zaizkio Arenbergeko basoan. Egia esan, laster klasiko honek hori dauka, inor ez dago salbu, arazoetatik, Bai, baina nik usteet urduri jarri direla. Ez da momentu egokia azkenengo balantziak eta egiteko, baina dena den erabaki hortan nik usteet oso justu ibili diela. Nik ez dut, Del Grosso pixkat ikusi dugu nola zabaldu dan ezkerraldea, nik ez dakite zertxo bai gertatuta edo pixkat igual erdi lertuta otezi joan alez, baina ezkerralda, baina Philipsen hor gelditze horrek ikusita bere bizikleta etzela Van der Poelen neurrikua, azkenen zezkaten aukera guztiak galdu dituzte bertan. Hor sartuko dira buruan, Gana eta Jordi Meus. Beraz, Red Bullek 2 ordezkari izango ditu. Beste apiti da. Bismak, Van Aert eta Laporte ditu, 2 aukera onak. Batek luzexagotik jotzeko, besteak sprinterako, zainketa lanara egin dezake, beraz, hor estrategikoki aukerarik onena, esan daiteke, teorian, Red Bullek eta Bismak izan dezaketela. Dena den pixkat, Xabier, pixkat igual hanki altxatuta, ze abek 20 segundutara zetozten atzetio, eta ikusi dugu nola alde hori ere nola murriztu indan, Van der Poelen zea buruarekin dagoen distantzia hori 20 segundutan ere murriztu inda, beraz, nik ustete aurrian hankia pixkate altxatu dutela eta horregatik sartu direla. Gana ez da fin ikusten, Gana leno harrituta gelditu naiz, Joseba, eta orain ere bai, baina leno oso nabarmena izan da, baina oso gainera kadentzia altuarekin ibili da. Bazirudien, aldagailuarekin arazoren bazuela eta etzuela topatzen, berez egokitzen zitzaion garapenik. Oso ez dakit, esango nuke, ia 20 pedalkolpe aritu da ematen minutuko, beste guztiak inguruan zituen eta askoz ere garapen luzeagoarekin ibili dira, eta une batean pentsatu dut, hori autua ote da, edo alabearrez garapenarekin arazoren baduelako. Ez dakitze izango zen, baina oso atentzio eman dit, zenbateko kadentziarekin ibili den. Berbada indar gutxi gastatzeko, berak hartutako erabaki izango zen, ez dakit. Hor, bederatzikotea. Bi Bora, bi Bisma, Decathlon, Sudal, da zea, da Pogačar, da Ineos bat. Bai, baina ikusten zaio, pedalkada harinakin. Oso harina, bai, oso bizia da. Lehen horrendik eta harinagoa. Lehen esageratua benetan. Eta hemen Van Aertek ere esan du. Atera aurretik. Gaur bere azken aukera dela.
udaberri honetan, klasiko bat irabazteko, eta, bueno, badakila, zail daukala, orain Van der Poel ez dago, baina Pogačarren da Van der Poelen aurrean, berako aitortu baitu, koska bat edo bi gorago daudela. Egia da, harrigarria dela, bautana ertibiliren bezala ibilita eta arbidetan zen nolako espezializazioa duen kontutan hartuta, bere palmaresen oraindik arbidetako monumentu bat ez ageri izana. Bere monumentu bakarra Milano Sanremo da, beti oso lehiako ribil izan da, podiunean eta bar, eta deigarria da, eta esan genezake, txirrendularitzak gizon honekiko inon zorrik baldin badu, eta uste dut bat edo beste baduela, arbidetako klasiko bat hiltzen batean daukala. Beraz, gaur aukera ona jorratzen ari da, eta ea asmatzen duen jokabidearekin, indarrarekin, eta aurkariak menderatzeko gaitasunarekin. Eta adi, gune hau lau izarretakoa baita, 3 kilometroko, ia 4 kilometroko luzera dauka, arbide gune honek, eta hor bada, horra gana, bai. Arbidean sartu eta atzeko bere ala gurpila. du. Eta hemen zara parta sortuko da. Horpei emanaz beste behin ere Pogačar. Hau da txirrendularia. Beldurrik ez dauka. Eta gaitasuna sobera. Gaitasuna sobera. Honek aldapa gora zein behera, aurten egupartzen eta propio gainera gihar gehiago izateko, potentzia gehiago lantzeko, potentzia absoluto gehiago lantzeko, berak esan duenez behintzat kilo pare bat irabazi egin ditu, Korea edo Gerrialdea eta Ipurraldea eta gihar horiek landu ditu bereziki hain justu ere eserita orain arbidetan doan bezala garapen luzeak bizi eta azkar mugitzeko, eta oraindik ez du, ez altuerako konzentraziorik egin, ez mendate luzeetan ondo biltzeko entramenturik egin, hori geroxeago hasiko du, baina aurrena bintzat, faltazitzaizkion bi monumentuak irabazita borbetu nahi du denboraldia. Taldekidea baditu eta 30 bat segundu jandi dizkio, lasterketa buruari, Van der Poelek. Lanean jarraitzen du behintzat. Bai, hor taldekide bat izan du, eta orain bera. Ikusten dugun, urbide txiki horretan, Filippo Ganak aipatu du, Mathieu Van der Poelek doan doainik onenetariko hori dela. Hildo txiki bat nahikoa duela, bertatik atera gabe joateko. Bera, saiatu izan dela, behin baino gehiagotan bere gurpilean sartuta eta batera eta bestera ibiltzen dela. Teknika, azpimarratu nahi izan dio Filippo Ganak eta aitortu nahi izan dio Mathieu Van der Poeli. Martxa honetan, Van der Poelek bat egingo du laizter Ganarekin. Eta hemen kateak zenolako dantza egiten duen. 56ko platerarekin lehen esan dizuegu, aurreko gurpila 35 milimetrotakoa, 2 kilo eta erdiko presioa baino ez, atzean 3 ingurukoa, atzeko gurpila 32 milimetrotakoa, hori da, UAEk gaur presioari dagokionez eta egin duen autua. Presiorik gutxien daraman taldea da, eta aldiz, Ineos da presiorik altuenarekin dabilen taldea. Eta begira, ziztu bizian doa hor arbidean, bastarretik. Eta laizter bat egingo du Filippo Ganarekin Van der Poelek. Horren Van der Poelek izango duen arazoa da lehen Tadej Pogačarrek izan duena. Taldetxo txiki horretan taldekiderik ez, eta lan guztia berak egin behar eta atzera begiratzen baldin badu aurkari zuzenen taldekideak besterik ez ditu ikusiko. Hor Polidoa bere gurpilean, eta lehen Pogačarrek lidelekoen eta inoren laguntzarik izan ez duen bezala, orain Mathieu Van der Poelek ere ez du izango. Ganaren taldea ez dago urruti, eta atzetik norbait pixkatxo bat lagundu ezkeo, zergatik ez, ikusi Van der Poel aurreko grupo hortan sartzen. Meus sartzen gelditzen ari da. Lehen sartu diren bi txirrendulariak, Meus ezinagatik eta Gana zulatuagatik, biak ala biak atzeran gelditzen ari dira. Ikusten zitzaion Neuseri, bazijola Ganaren atzetio nahiko justu. Van der Poel badijo, pasatzen dana, Polita aurrera eman, da geho beste Bismako korredore bat atzean eman, inork ez di horrela berik emango. Zubi diosuna, Ganarekin bat egin ezkero, hor bai. Agian, intentzioa egon legoke, ez da, zegien bat, Ineos bat sartzen dezu ere aurren, Ganarentzako ere beraiek behar dute lan egin, Van der Poel gehituta, ez dut esango minutu hori kentzeko erraz izango dutenik, baina nik uste hemen aurreko grupo ontatikan ere
ez dute, pixkat bolatxoa utzien etxean, baina Bisiger eta olako korredoria, seguraski, momentu baten ere hor zalantzan, eta orduan, karo, horrezko postu bat ere lortzeko, hori, duintasun hori pixkat mantentzeko eta defendatzeko ere, momentu egokia izango litzateke lasta. Jonathan Milan harrapatu du. Hori da. Eta hemen ikusten da, mutil puskak diren, arruietako, klasikoetako ziklistak. Eta lan itzela egiten ari da Mathieu van der Poel. Duintasunez ari da, benetan. Aurpegi eman da. Eta beste arrazero bat dauka, Pitik. Piti ere bai, beraz biak geldituko dira. Aurrean gero eta txirrendulari gutxiago. Eta ez gaitasun faltagatik. 6 baino zira gelditzen. Horre erreleba maten, Laporte, bere atzean, Pedersen, Tadej Pogačar, Biseger, Wout van Aert, eta Stuyven. Horrondo, Bisma momentu honetan. Bi horrezkarirekin, eta beste behin Mads Pedersen hor da, onenen artean. Garaipen handi bat, falta zaio, klasiko handi bat, Mads Pederseni, baina beti hor izaten da, Azken 2 urteetan podiumean ikusi dugu Danimarkarra. Neurri batean esan genetzake, Alfonso ez dakit bat etorriko zareten, lehen aipatu dugu. Ibiltzen den bezala ibilita, Wout van Aert ideal bada argieteko monumentu bat falta zaiola, eta esan genetzake, Mads Pederseni ere zerbait zor izatekotan horixe zor diola. 3 aldiz, edo 2 aldiz izan da 3. Azken 2 urteetan gainera Mads Pedersen Paris-Roubaix, 4. izan zen 2023an, beraz uste du txirrendulari horrek eta bereziki aurtengo denboraldian izandako eroriagatik, austuragatik, lepauztaia eta hautsi zituen eta gero ze nolako entrenamentuak egin dituen, ze baldintzetan gainera etxean iristeko, etxean arrabola badaude sarean bere argazkiak, kaja handi batzuk eta jarri besoak dauzkan alturan, hau da, bat ere behartu gabe, baina ia egun batzuetara 5. egunean arrabola egiten hasi zen eta askotan orain hor ikusten ditugu, Altxu eta Dotore, baina maila horretan ibiltzeko zenbat lan dagoen atzean ez dakigu askotan. Aipatu du bai, orain berriki egin duten dokumental batean. Aipatu du, askotan amorrua sentitzen duela Pogačar da Van der Poel bezalako ziklistekin topo egitea bere ibilbidean. Eta beste aldera ere esan du, hauen aurrean irabazi ezkero, norberen garaipenari ere balio handiagoa ematen diola. Onartzen duela beste biak gehiago direla, baina amorrua ere sentitu izan du Pedersenek. Gehien bat, ustez hausnarketa general bat eginda, ikusi behar dugu ere, orain dela 4 urte ikusi gendun Van Aert, ez dela oraingo Van Aert, ez da. Bakarrikan ja itxuraz ikusten baldin badezu eta gehien bat analizatu ezkeo, bere giharrak nolakoa ziren, bere fisionomi hori nolakoa zan, oain ikusten dugu Van Aert askoz muskulu gehiago daukena, itxura eta volumen aldetikan askoz sendoagoa, eta hori nabaritzen zaio bere karreran eramaten duen izaera horrekin, ez da? Ze pasatzen da, karo, hauek etorri dira ez bakarrikan buelta honditarako, Pogačarren adibidez kasuan, baizik eta gero klasiketan enta ondo dabiltza, gero Ebene Poel ere saltxetan sartzen hasia da, beste Pedersen ere, Milan, korredore asko sartu dira hor. Orduan, karo, berak ere izan dituen gabezi horiek, ze momentu batzutan egon da oso geldi, ze hau erortzen danen min hartzen du, hau errogi txantzeko korredore bada. Erortzen diren bakoitzeko mina jasotzen dute. Orduan, klaro, 3-4 aste ezer egin gabe, gero bueltatu, bai, Sierra Nevada, Teide, 35 ordu bizikletan astean zehar, gehi korrikan, goizetan, gehi rodiluan, eta ikustet buruz hori onartzea ez tekela erresa, ze behek ikusten dute lan asko egiten dutela, seguraski bere taldeko kideak eta pixkate konparaketa hortan sartuta, behaiek asko zen lan gehiago egiten dute, eta gero, karo, Pogačar ateatzen baldin bada, badirudi, eta arrazitan ikusten dugu, hor bizikletan atzeko, hogi barra atzian eaman da, eta tal, ez dula erdilanek egin. Gero, lehen komentatu ezu, Xabier, gehien bat alturaren historia, altitudaren historia dela, eta nola juten diran korredoreak, eta, karo,
jendea esaten du, eske korredore batzuk ez dute altitudeko lan hori egiten, eske jende asko dago altituda etxean dakena, altura hori etxean dakatena, bai kamarak eta bai gela despresurizatutak, eta orduan, karo, bakoitzaren lana ez dakigu, bere fisiologuak eta bere taldea badaki zeintzu diren, baina, karo, askotan ikusten baldin badugu eta saretan gainea ikusten baldin badugu, ni Pogačar asko segitzen dut eta badirudi katxonde hondi jola egun guztia, ezta? Neskatilakin bizikletan atera, bestearekin atea, Matthewsekin honea eta, baina gero enteratzen zean nola ibiltzen diran eta zer nolako volumen eta intensidade lan kopuru horiek nola kudeatzen dituzten eta sekulakoak dira, ezta? Ez zalantzarik ez dago. Pogačar, naturak emandako bertute, doai eta ukituagatik dela Pogačar, baina baita egiten duen lanagatik ere. Aurreko urtetan denboraldi hasieran, aurten hori aldatu du bereziki klasikoak eta prestatzeko, aurreko urtetan gehien bat itzuli handietarako prestaketa peto-peto egiten zuen, eta denboraldi hasieratik alturako konzentrazio bat egiten zuen, eta gero turrera fan aurretik beste bat, normalean Libinon, eta aurten asmo hori dauka, eta taldetik esan dutenez behintzat, alturako konzentrazio aurten denboraldi hasieran, ez egitearen arrazoia izan da, bai Milano, Sanremo eta Paris-Roubaix behar bezala prestatzeko. Aurten gehiago aritu da negu partean eta gimnastiko lana egiten giharra eta lantzeko, eta gero nolabait turrari begira beste prestaketa arlo batean sartuko menda, hori da taldetik aipatu dutena. Hemen ikusten dugu Van der Poelen taldea lan aparta egiten ari da. Van der Poel suratua izan eta gero hor ganaren multzora gerturatzen ari da. Ezin du bat egin eurekin eta orain horre buruan sei doaz, Pismako Laporte eta Van Aert, Decathloneko Biseger, Saudaleko Jasper Stuyven, Tadej Pogačar eta azken doana hor Mats Pedersen. Hor Jonathan Milanek ere arazoren bat badu suratu egin du atzeko gurpila. Eta hor aurreko taldetxo horretan, Biseger hor ikusita, Biseger ez dugu esan nahi txirrendulari baldarra denik ez da gutxiagorik ere, hortekan lehen ere Paris-Roubaix bertan eta ikusten dugu oso maila ona ematen eta zer esanik ez erlojaren kontrako saioan, baina uste dut berarekin batera doazenekin alderatuta, Paris-Roubaix palmares txikia duela, eta bueno, pentsarazi dezake, Paris-Roubaix beti izaten dela alako ustekabeko txiki bat, ustekabekoak akotxa artean esan nahi dut, baina izan direla hain favoritu izan gabe garaipena lortu izan dutenak. 87an Gedon frantziarrak egin zuen, Backstedtek irabaztekoan ere harritu xamar gelditu ginen, Ogreidik eta Vansumerenek irabazi zutenen ere bai, zer esanik ez, Jaimanek Tom Bonen esprintea menderatu zuenean, edota Colbrelik, Mathieu Van der Poel eta Florien Bermex ere menderatu zituenean ez, beraz badirudi, batzuetan izaten den txirrendulari gutxiago ezagutzen den hori, kasunetan, Biseger ari dela betetzen funtzio hori. Horra purka ganaren multzora gerturatzen ari da Van der Poel, horratzean darama Polit, eta Politen atzean Heiduk doa, Ineosekoa. Benetan txalotzekoa da Van der Poelen jarrera. Han ikusten ditu horren ikusten ditu. Eta horre arnaz apur bat hartu dezake iritsi ezkero. Erreferentziaren garrantzia zentzu horretan, Hala, berriz Pogačar, beste bat. Bigarren ez. Botinak hartu ditu. Hau erlojurik eta ez ditu behar, hemen Garmin eta Garmin da eramaten duten behaieken marka, ez du beharrik. Memoriziz, dakizki, badirudi, ez da? Aurten bai Milano Sanremoko ibilbidean eta Paris-Roubaixkoan behin baino gehiagotan ibilbidea. Lehen urtean behin bakarrik joan zen, Tim Wellensek eraman zuen Flandriako turreko ibilbidea eta bereziki Paris-Roubaixko ezagutzera. Aurten dakigula eta sare sozialetan zabaldu denez, bizpairu aldiz behintzat hemen izan da eta Sanremon Pogion gora. Bain jartzen nahi da. Egunero ibilizela. Bain jarri du, potxikora. Florian Bermersek bere taldekideak esan duenez, abendutik gehiago, 5 pasei aldiz izan dira hau ikuskatzen, ibilbidea ikuskatzen. Hemen lau izarretako arbidegunean sartu dira, 15. Arbidegunean erdiak egingo dituzte jadanik honen bestez 30 dira, atzerako kontaketan egiten dira. Eta hortxe da, behin bizikleta aldatuta, Pogačar lasterketa burura sartu guran. Laport lan egiten noain,
Hemen aldela berotu eman nahi diote. Hor, Wout van Aertek aurpegi emateko partez eman dezala Laportek eta gehiago sufri dezala. Eta xautu ditzala indar, gramo eta energia pixka bat. Begira, Van Aero Hoxe du klasiko honek. Une desberdinetan eta garrantzia oso diferentearekin, baina denak ari dira zerbait izaten. Mats Pedersenek zulatu izan du. Wout van Aertek orain zulatu izan du. Mati Van Der Poelen biak ikusi ditugu. Roglic Pogačarrek ere zulatua eta arazoak izan ditu beraz. Alderdi hortatik badirudi gaur zorte txarrak bere protagonismora izan nahi duela. Pitik ere horratzetik duan pitik ere izan du. Sartzen ari dira bi oain Red Bulleko bi. Eta orain Pedersen nola ez, egin beharra duka. Bai. Pedersenek ez duena nahi, Van Aert ez du sartzeri nahi Bismaren nolabait estrategia uste dut apurtzeko. Besteak beste. Bai. Beraz Pedersen hor burutsuari da jokatzen. Hemen koplak amaitu dira eta behar bada bihotz bera izan daiteke eta bera gainera estimu izugarria dio Wout van Aerti eta aurreko batean berak garaipena Flandrian zehar lortu ez zuenean bere errespetua eta aitortza azaldu zizkion, baina Paris-Roubaix hitz nagusia dira eta hemen lagunko izateak eta jamendik aurrera lasterketa bideratuta dagoen ez du balio eta bakoitza bere buruari begira ari da lanean normala denez. Atzetik aurrerako lan asko egiten ari da gaurkoan Pogačar. Bai, baina suertez leko egokian gertatu zaio, Hori ere kontutan izan behar da. Azken hau bai, leku egokian. Osea, aurretikan bost, eta, bueno, pixkatola autoare gainean. Autuak tarteko ere. Aurrenekoan izan ezik. Bere kotxeare gertu. Bai. Osea... Hau ganaren taldea duzue. Hor... Conor Swift dela utut. Eta aldekidea. Lanen ari dena. Bineos, gero beste bat atzen zeana, zen Van Der Poelekin. Hemen Hajduk, Polit eta Van Der Poel. 20 segundu dira, Beharretan ditu, 18 segundo. Hori barko luke, Van Der Poelek, Berehala eta bapatean ez du lortuko diferentzia jatea, itxutu gabe eta epe luzera edo kilometro luzetara begira lanean jarritu gara duka Mati Van Der Poelek. Bai, baina ondo hor sartu ezkero ganaren talde txoan, hartuko luke, eta inozen lanare balio dezake. Gana berare berarentzat aliatu izan daiteke, bere pareko aliatu gutxi gora bera, lanerako eta bar. Hortxe 16 segundu besterik ez bien artean, hemen bien bitartean Tadej Pogačar, burura gerturatzen, benetan denetik izaten ari da. Kotxeak hor zoragarri dihua kotxen atzean, pixkat rebufo txikitxo hori hartuta, oain bere kotxea etorritaz, bidoi bat eman, azkenengo sartu da. Indar bultzada hori jaso, da... Ze irudi zoragarriak, Kamara gelduan super slow kamararekin grabatutakoak. Dena den estadistikaren bate hongo da, ezta ikusita ere bere garaian tubularrekin egiten zala, badakit askoz presio handiagoakin, baina oain kasi guztik tubelesa eraman da, zulaketa asko. Behintzat aurreko grupan zulaketa asko ikusi ditu. Eta ez dakit lehen egon geha izketan, hori 2,4, 2,6, irutikan azpitik dijostela denak, 32kuak eta baina ez dakit horre estadistikaren bat egongo da, ze nik ez deten aurreko grupuan behintzat, ez den normal ikusten horren beste zulaketa, osea, Pogačarrek bi, Van Der Poel beste bi, Van Aert ere, Pitik ere, Pedersenek ere izan du. Hor sartuko da Van Der Poel. Benetan, handia egiten ari da, Sekula. Herberetarra. Benetan, txapelak entzeko moduko jarrera erakutzen ari da. Urgullutik ari da, urgullutik. Zorte txarra izan du, baina txapeldun handiek indarraz gain beste hainbat bertutele izaten dituzte. Horrelako asko norberaren izaeran egoten dire jasota eta hori ari da erakusten Mati Van Der Poel. Eta horre auspali apurat buelta emango dio eta hor baliatuko du Ineosen lana. Pentsa, Van Aert bera 45 segundura dago orain talde horretatik.
Van Aerte berak ere komeriak ditu. Eta hemen Meus eta Piti indarrez sobera daudenik ezin esango dugu. Ez. Meus bintzat lehenatzean gelditu da eta Piti ere txirrendulari oso ona da, baina behar bada Paris-Roubaix eskatzen duenerako oraindik puntutxo bat falta zaion gizona. Ikusten nahi ere, Xabier, ez dela errelebotan sartzen ari, edo bintzat pasatzen utzi du, gain sartzen ari da. Bai, bat utzi du, jateko asmoa zuen. Laport aurrean eman da, baina beraientzako Laport garantia osoa da. Ez nuke esango nik, baldintza horietan Laporte inolako bermea denik. Eta Van der Poel asko ari da gerturatzen, Minutu batea. Minutu eta 8 segundora jadanik. Baina hori jokoa dagoelako horren. Joko asko dago, jokoa dago. Ematen zuen jokoz kanpo zegoela Van der Poel, baina... Bai, lehen egia esan ia 2 minutu atzerapena izan duenean berala esan dugu hori, baina gero egia da, beste momentu batean aipatu dut 80 kilometro falta ziren artean, eta Paris-Roubaix gora bera handiak izaten ditu, eta akaso hotzean pentsatu beharreko zerbait izango zela, aurrean doazen hauek ere matxuraren bat edo goraren bat izan dezaketela, egia da bere esku ez dauden gauzak gertatu beharko dutela Mathieu van der Poel berriro garaipenaren jokoan sartzea, baina gutxienez hauengana gerturatzea eta egiten ari dena bera ere uste dut badela azpimarratzekoa eta goraipatzekoa. Ez du une bakar batean ere inolako keinu eta protesta itxurerik bat ere egin, uste dut onartu duela gertatu dena, zeren inor baino beto daki horrelakoak gerta daitezkela Paris-Roubaix eta lanean jarraitu. Bera hitz egiten ari dira, Gana eta Van der Poel erroetara ez da peronetik atera, burua hotz mantendu du. Eta Van Aertia 35 bat segundura dukate. Beraz, lasterketa Pogačar da orain oso ondo, azken batean beste batzuekin erreleboka eta ondo ari da, eta leno berak ere lankarga handia izan du, birritan atzetik aurrerako bidea egin behar izan du, baina oraindik 75 kilometro falta dira, eta uste dut azkeneko hitza esan gabe dagoela. Bai, orainik asko falta da, arbidegune erdiak egin dituzte, eta orainik asko dago jokoan hemen, ez dago erabakita. Beste Ines batoin sartzen, hau zeion aurrea bidaliko dute. Hemen beste gune baten sartuko dira, 14ean. Hemen tratorik ez dago, Pogačar sartzen da aurre, hemen velozia da nahi dute. Kilometro terriko gunea da, gaur bazterretik. Sartu dira. Kotxeak hortarteko, kotxeak harrapatzen baldin badituzte, Van Aerta, ikustete gerturatzeko aukerak bazkatela oraindikan. Jordi Meus larri beti arbideetan, gunetan sartzen une guztietan. Larri bai bada, potentzia denbora tarte txiki batean izugarria landu dezake. Eta begira Pogačarra. Arazo gehiago. Ze ondo moldatzen den, Esloveniarra, munduko txapelduna. Akontuz Laportekin, Igual, norbe pentsauko jokoz kanpo daula, ez dala lehengo Laport, baina nik uste hau ikusi dugu aurten, ez da, lehenengo denboraldiko lasterketetan bueltatu dela gauzak oso ondo egiten, zentzudunez, indarrez eta ondo, erremate politiakin da, zergatikan ez pentsa da hor denok Van Aertaz hitz egiten ari, baina... Begira, nola estutzen ari den Pogačar, hor zailtasunekin Stuyven eta Biseguer, itxiko du azkenean Flandriarrak. Oso pedal kolpe sendoa somatzen zaio. Oso pedal kolpe sendoa. Begira zen olako kadentziarekin arbidean, 53 kilometro orduko abiaduran, badirudi edozein etxetako alfombra gorriaren gainean dabiltzala, baina ez hor arbide zakarra dago, bizikleta dardar egiten du, sekulako potentzia behar da, eta Pogačar beste behin ere, esparru guztietan gainera hori xari da erakusten. Harrigarria da 75 kilorekin txirrendulari honek zer egin dezakeen. Eta hor, Van Aert ere, etenda geratzen ari da Pitik hartu dio aurrea hor. Kotxe batzun moztu dizkiete,
ez dira asko eratzen, orduan, karo. 16 segundo haueko hain betetzeko, ba... Beira, ja Jordi Meus begibistan du Mathieu van der Poel eta Ganaren taldeak. Jordi Meus dau. Horrek benetan auspa emango dio Van der Poeli, baita Filippo Ganari ere. Atzetik Mathieu van der Poel dator JJ orain, baina kontua da Mathieu van der Poel berak ere tekin hona atera nahi baldin badio lan honi, uste dut bakarrik alde egitea baino hobe duela gutxienez Filippo Gana eta talde horretako beste indartsuren bat berarekin batera ere matea. Naiz da orain berak azkarrago joateko aukera izan dezakeen, gero errepidera eta ateratakoan beste batzuen erreleboak hobeak dituzke. Meus aurrean da, barkatu. Meus ez Beusen taldekide bat izan da, Mathieu van der Poelen talde harrapatzen ari dena. Hemen atzean Ineoseko Bentarner, lehen eroriko izan du. Lurren ikusi dugu tarrelinekin batera. Erori dira. Baina benetan lehen zeukan atzerapenen erdia dauka orain Van der Poelek. Amaitu dute arbidegunea, asfaltora atera dira. Hemen orain segurazki taldetxo honek izango duen arazoa da, Pogačarrain indartxu ikusita, hor Bisegerrek, Stuyvenek, hoiek biek behintzat ez dutela lan askorik egingo eta Laporte ere ez. Laporte atzean dago eta Laporte uste dut gehiago dagoela. Wout van Aert berriro buruarekin bat egiteko erreleboetan aritzeko baino. Orain pasatzen ari dira, baina gauza bada pasa eta bestea da tira. Eta nik uste dut orain pasatzen bakarrik ari direla ikusita hor Pogačarrekin ze arrisku daukate. Hor uste dut aurreko asteetan ere izan eztabaida hori, ez? Pogačarri ea Mathieu van der Poelek eta hauek erreleboak eman behar dizkioten. Eztabaida hori Belgika mintzatera bat itxi dute eta denek esan dute beraien ustez Mathieu van der Poelek ondo jokatu duela. 3 aldiz Flandriako turra irabazi eta Pairube irabazi duen gizon batek ezin duela gurpilian jokatu. Baizik eta garaipenaren jokoan jator jokatu behar dela. Kontua da Bisegerrek eta Stuyvenek ez daukatela Mathieu van der Poelek duen palmaresa eta nik behintzat horregatik errazago barkatuko nieke Pogačarri eta hauei ez hainbesteko erreleborik ematea edo indar gutxiagorekin ematea. Hemen Jordi Meus, Piti eta Van Aert. Bete egin da, sufrimentuaren, esfortzuaren aurpegi eta keinuak. Ez dakit baina Espainiako bueltan izan zuen erorikotik. Nik uste ez dela berdina Van Aert. Baina momentua sartzeko, Eta hemen Montsampebel gertu eta Van der Poel aurpegi ematen. Ganare ordu atzean. Barrenetxe ez alda horratzen datorrena grupo hontan. Bai, ez esango nukenik, ez? Lehen taldetxo baten Ganarekin ikusi dugu. Bai. Eta... Ez dakit seguro, Ez. Betorroka jantzita eusket baino. Ez dakit seguro, baino. Barrenetxea da, gainera tropelean dabilen Euskal Txirrendulari bakarra. Eta Euskal Txirrendulariek izugarrizko historia ez dute, baina bat bada berezia. Gehien korritu dituzten artean, Imanol Erbeti laugarren postuan baitago. Inkapie eta Jaiman dira gehien korritutakoak, 17 parte hartu eta 16 amaitu, gero 3. Gedon dago, Arkere 17 parte hartu, 13 amaitu, eta Imanol Erbetik 17 parte hartu zuen eta 13 amaitu zituen. Baina Imanol Erbeti da historian txirrendulari bakarra 17 ekitaldiak jarraian korritu zituena. Minututik bera Van der Poelen atzerapena. Benetan bikaina egiten ari den lana Van der Poel. Sekulako egiten ari da, ez da behera etorri, ez da bere honetik atera. Burua hotz mantendu du eta hor lanean jarraitzen du Van der Poelek. Janik 56 segundora dauka lasterketa burua. Gogoratu, helmugatik 93 kilometrora zulatu izan duela. Eta hor birritan aldatu behar izan duela bizikleta. Arremerreko arbidegunean. Eta hor atzetik aurrerako egiten ari da. Herberetarra azken 3 ekitalietako irabazlea. Bikaina egiten ari dena.
hor bukatu berri da, 23 urte zazpiko Paris-Roubaix eta hor garailearrez bulborako Davide Donati izan da, bigarrena Bahraingo Dumbody, hirugarren Van den Heijden, laugarren Joel Schapper Herberetarra eta bosgarrena Hector Alvarez, terkeko Espainiarra izan da. Baina turkarik ere parte hartu du, orain arte 36 helmugaratu dira. Bere salkapenik ez daukagu, gero eskuratuko bagenu emango genuke. Lehen urtean juniorretan erori egin zan, gaur 23 urte zazpikoetan hartu du parte. Bikaina egiten ari dena Van der Poel, benetan zoragarria, txalotzekoa. Hor 43 segundora jaitsi du, tartea 2 minutukoa zena jadanik 43 segundotan dago, benetan aparta da Mathieu Van der Poel. Ez dakiz ze pasauko da, baino. 49 kilometro besterik ez, helmugarako. Sokatira polita dugu hemen. Arratsaldeon, ongi etorri, jokoan da iparraldeko infernua, Paris-Roubaix klasikoa, 123. Ekitaldia du, eta benetan polita doa klasikoa, sokatira polita dugu, aurrean edoaz ederatzi gizon, tartean Tadej Pogačar, Van Aert, Mads Pedersen, Laporte, Visegrestibin eta Piti, eta atzetik hemen Mathieu Van der Poelen taldetxoa, bertan ere Filippo Ganna da, 36 segundura, 58 kilometroren faltan, gogoratu Mathieu Van der Poelek helmugatik 93 kilometrora haren berren zulatua izan dula, zulatu bikoita bizikleta aldatu behar izan du, hor arazoak izan ditu. Jasper Philipsenek hasiera batean bere utzi dio, etzen egokia berarentzat, gero Del Grosso berea usten saiatu da gurpila aldatuta, eta hor denbora dezente galdu du, 2 minutuko atzerapena izan du, eta orain atzetik aurrerakoa egiten ari da Mathieu Van der Poel, azken 3 ekitalditako garailea, eta hortxe da orain momentu honetan lasterketa burutik 34 segundura. Xavier, arratsaldeon. Ez sinistekoa arratsaldeon, ez genuen txakur txikirik ere ematen bere alde 2 minutuko atzerapena izan duenean, eta egia esan infernu osoa batera etorri zaio Arenbergeko basoan, bigarren postuan zijoan Baugan arten atzetik, eta aurrena gurpil bat zulatu du, ondoren bestea sekulako atzerapena izan du, ez da urduritu, txapeldun handien moduan urguluarekin ere gorputz eta arima ari da pedalkatzen, eta pentsa 32 segundutaraino gerturatu da lasterketa burura, jipoia handi hartuta ailegatuko da hori bai, baina uste dut sekulako duintasuna, profesionaltasuna eta eredugarritasuna erakusten ari dela beste behin ere Mathieu Van der Poel handia azken 3 urteetan Paris-Roubaix klasiko handia irabazi duen txirrendularia. Joseba Beloki, arratsaldeon. Arratsaldeon zemuz. Van der Poelek zulatu ugari izan ditugu, tartean Tadej Pogačar berak 120 kilometroren faltan izan du, horri ibili da autoneutraren bizikletarekin, eta arrezkero ere beste 2 aldiz aldatu behar izan du bizikleta. Esan beharra dago, komentatu dedala ere momentu baten damututa, ikusi dedala, da ez daula izan. Osea, nik uste bea sekulako lasaitasunez hartu dula hartu beharreko erabakia da atzetikan aurrera alik eta azkarren sartze hortan saiatu, eta Ganarekin batera badijoa pixkanaka aurrea 27 segundu dira, nik uste naizta heldu, nahiko kaskauta helduko diela, nahiko nekatuta, baina hala ere nik uste ematen ari diren espektakula sekulako izaten ari dela. Sekulako ikuskizuna ematen ari da Mathieu Van der Poel, mutilonek dituen doaiak apartekoak dira, ez da bera etorri, ez da ondoratu, ez da beronetik atera, odolotza erakutsi du, burua hotz mantendu du, eta hor lanean jarritu, eta hor buruarekin bat egitekotan da, berarekin batera Filippo Ganna, atzetik Nils Politt, eta benetan lasterketa klasiko zoragarria ikusten ari gara, beste behin ere hemen lasterketa burua duzue, hor da Tadej Pogačar munduko txapelduna, Milano Sanremo eta Flandria irabazi ditu aurten, 2 monumentuak, 3. nahi du, eta bere bidean, urte berean, 5 bere ganatzea nahi ditu Tadej Pogačarrek. Hor da Christophe Laporte, Vismako
Frantziarra, Van Aert ere hor dauka, Pitire hor da, Biseger, Mats Pedersen, Stuyven, Jordi Meus eta Tadej Pogačar, eta gero eta gertuago Mathieu van der Poel laugarrena nahi du herberetarrak, laugarrena segidan jarraian inok ez baitu lortu, marka hori eta historian sartzen nahi du Mathieu van der Poelek. Bi gizonek lortu dute lau aldiz irabaztea klasiko handi hau. Messier, Paris-Roubaix. Goikizena duen txirrindularia Roger de Bleminek lau aldiz irabazi zuen eta bera da gainera. Aurreneko 10etan gehien sailkatu den gizona eta bestea Tom Bonen arkere lau, baina lauak jarraian inorkez eta hor ikusi dugun irudi horretan, atzean Mathieu van der Poel tiraka eta aurrean Tadej Pogačar tiraka, irudi horrek erakutsi du azken urte hauetan zer ari diren izaten monumentuak. Izan ere, 2022 geroztik, Pogačar edo Mathieu van der Poel izan ezen beste lau ziklistak bakarrik irabazi dute monumenturen bat. Mohoricek Sanremo irabazi zuen 22an, Van Barlek Roubaix 22an, Renkok Liège 22 eta 23an eta Philipsenek 24an Sanremo. Beste guztiak bi gizon horiek irabazi dituzte. Pogačarrek edo Mathieu van der Poelek. 22tik 17. Aurrean bat tiraka, 25 segundura, hemen bestean non ari den bat egiteko aleginea. Historian sartu nahi dugu Mathieu van der Poelek, azken 3 ekitaldiak irabazi ditu esan dugu moduan, gainera berak du irabazi dituen artean, ekitaldirik azkarrena, duela 2 urtekoa, 57,8koa atera zuen batez bestekoa, herberetarrak, 3 aldiz bakarrik ez da jogatu Paris-Roubaix, lehen eta bigarren mundu gerran, eta bestea COVID garaia 2020an, eta hor da, amor eman barik, Alpezingo ziklista, benetan gaur zulatu ugari ikusten ari gara, aipatu dugu, estreminean materiala, gurpilak, Xavier, hor gurpil bereziak badituzela gaurko, zulatu ugari. Hau da Van Aert, 54 kilometren faltan. Pogačar bere bila. Pogačar. Van der Poel 20 segundura gerturatzearekin batera mugitu da Wout van Aert. Hor da bigarren arbide gunea. Estrategikoa da, zalantzarik gabe. Inork ez du Mathieu van der Poel badazpada aurrean nahi. Lau izartako arbide gunea, ia 3 kilometroko luzera duen gunea, sartu horretik aurrera jo du. Bat egin duenen atzean gelditu da, Christophe Laportek eman ditu gehien bat Fismakoen erreleboak, eta arnasari buelta eman dio nonbait eta Wout van Aertek aurrera jotze erabaki du, atzetik ere beste mehatxu bat gehiago datorkiola konturatuta. Eta ondo hor Pogačar, ondo ikusten zaio, eslovenerrari, Van der Poel gero eta gertuago, hori ikusita aurrera jotze erabaki du Van Aertek. Hemen da. Egi bizan ditu. Gianni Vermeersch bere laguna eta gurpilan dituela, Van Dijk ere hor da, hor Filippo Ganna galtzea komeniko litzaioke Mathieu van der Poel orain gurpilan sartu zaio Tadej Pogačar eta Tadej Pogačar segurazki ez dio erreleborik emango bere apostua serio egin du Wout van Aert, baina bai Pogačarrek eta Mats Pedersenek gurpila hartu diote, beraz nahi zuen etekinik ez du erdietxi Bisma taldeko flandriarrak. Beste behin bikain Mats Pedersen Danimarkarra, urte hasiera aldrebesto izan du. Oso ondo, Erorikoa izan da eta ondo rekuperatu da, eta benetan beste behin bere maila erakusten ari da. Orain Pogačar burura, ordua ez dutzen. Bai, Pedersen larri, Van Aert hor saiatzen ari da. Monsan Pebel dator urrengua. Ikusi behar dugu, gogorrena dator. Giltzarreko bigarrena. Bai. Lehenaren berren ikusi dugu Giltzarri izan dela eta Monsan Pebel ez da segurazki txikiago izango. Hanka zertxo baita altxe egin du Pogačarre berak ere. Hemen jende asko dago gaur berotu hartuta, izan dituzten matxura eta zulatuek aparteko nekea eragin diete, eta hor elkarri begira daude orain Wout van Aert eta Pogačar berare, Van Aerti errelebo eske. Hor dira, Van Aert, Pogačar, Pedersen, atzetik Biseger, Piti eta Stuyven. Mathieu van der Poelentzat honen izango litzateke hemen aurrean aparteko akordiorik ez egotea. Hauek ikeragarri jotzen ari diren arren egin kontu, 22 segundura atorrela, ez dagoela aparteko atzerapenik. Begibiztan ditu. Mathieu van der Poel. Gana berare atzean utzi du. Erakustaldia ematen ari da Mathieu van der Poel bera. Historikoa da, Xavier. Hori dagokionez. Van der Poel egiten ari dena benetan historikotzat arraiteke.
Inork ez du izan berak izan duen atzerapena, Pogačarrek izan duen atzerapenik handiena 50 segunduko izan da. 2 minutura, bira gelditu da Mathieu van der Poel. Baina, gehien bat ere oain Banaerrena nik ez dut asko ulertzen. Zeren kontra jokatzen nahi da oain Banaer? Van der Poelen kontra... Nik ala esango nuke, Joseba. Nik ala esango nuke. Mathieu van der Poelen kontra. Ez du Mathieu van der Poel inguruan nahi. Badakizu zenbat aldiz gizon hau bere onduan egon denean garaipena galerazi dion. Ez du nahi. Hau da bere ogorroa. Ez du ondoan nahi eta logikoa da. Eta bestea, Pogačarrek eutxi izkio bain 4 metro, nik uste toi, azkenean da, beidatu zazu atzea, eta ikusi nik 4 metro atzen nagoela, ez dakizu zergatik handan, eta segi saiatzen, ez da? Berantzako erreferentzi polita daula Banaer aurrera jute horrek. Hala, motorra tarteko, atea du berri zehankia. Ze artista dane, Van der Poel oina hola ateatzen. Ez erortzen hau. Hor dira, Van der Poel. Gaur ere txarra gutxi du jokoz kanpo. Eta Tim Van Dijk, Red Bull borako erberetarra. Nola, bihurgunetan barruan sartu eta zenbat zabaltzen da gero kanpora, 25 segundura. Laporta kategoria, Lehen une batean aipatu dugu, Tadej Pogačar atzean ibili denean denak bere kontrako jokabide hartu dutela, eta logikoa da, bera favorito nagusia dela. Orain garbi dago, Mathieu van der Poelen kontrakoa dela, hemen aurrean izaten ari diren mugimentuak, eta logikoa da, ez gara hori kritikatzen ari baizik eta bakoitza bere estrategia baliatu beharra dauka, eta bere zirrikituak topatu behar ditu garaipenaren bide zalean. Orain bukatuko da gune hau, 12. ondoren entrako da Montsen Pavel. Zikokrosaren garrantzia, ikusi dugu belardi tartetxo bat ikusi eta peralte modun harrapatzeko saiatzen direla, eta ja errepiden dare, eta Montsan Pavel datorrurengua, da ikusiko dugu horra ze pasatzen dan, ustete gogorrena dela, ez da, oain datorren zen hastian, 5 izarretakua, eta horra Pogačarrek zer egiten duen, saiatuko alda bakarrek juten. Ni uste zerbait zaiatuko da. Baina, lehen kontu aipatu duzu. Distantzia handia falta da, eta nik uste dut aurten lasterketak izan dituen gora berengatik, beste urte batzuetan baino nekatusiago ote dauden iruditzen zait. Eta horregatik, zuhurrago jokatuko dutelakoan nago. Baina ikusita Van der Poel gerturatzen ari dela, ez dakit, Xabier? Ez dakit? Bai, hori da bestea. Baina egingo dituzte bere kalkulak, bereien kasa. Azkenen, Van der Poel latzetikan etorrita, nik nahiko pasadatuta etorriko dela, Hau ere, fresko ez da alegatuko. Denak jota doaz, Ze, hau ez da... Normalean aurpegi hori jartzen duenean, eta normala da, pentsa. Ia 2 minutu erdi errekuperatu ditu. Gizon hau, bere gurpilan ibili da gana. Favorito nagusetan. Berriz egana, hirugarrena ganaren zago. Atzeko gurpila. Atzeko gurpila lotuta. Atzean utzi du, Lipo gana atzean hor, modu horretan uzteko, izugarrizko berotuarekin ailegatuko da Mathieu van der Poel. 53 kilometro daramatza, Van der Poelek. Bai. Eta leku askotan bakarrik. Orain abantaila izango du, Red Bullek bi ordezkari dituela. Eta lan egin beharko dute. Van Dijek orain lan egin beharko du. Lehen hor aurrean piti zegoela eta ez du erreleborik eman Mathieu van der Poeli, baina orain lan egin beharko du. Hor lan egingo ez duen bakarra. Bueno, eroria. Eske... ezin da. Zulatuta zoazela, ez, baina zulatuta ezin da sartu. Zulatuta zoazela horla ezin da sartu. Tubelesak dauken ere, beste batzuk mus txikitxo bat ematen dute, oso fin bat ematen dute, bintzat presio pixka bat eramateko ere. Eta, karo, hor, juntzaio, ze, karo, eskubir hartu duen zea kurba hori atzeko aizei gabe. Ez dakit arrazoia hori izango den, baina lehen aipatu dugu, taldetan normalean presiorik txikienarekin, gutxienarekin, UAE-koak dabiltzala. Aurrean 35 milimetroko tubelesa eta 2 kilo eta erdiko presioa eta atzean 32 eta 3. Eta aldiz, eta hori deigarri egin zaigu, Ineos taldeko txirrendulariak, eta egia da oso txirrendulari garaia direla Gana, Tarlin, Turner eta hoiek, baina 4 kiloko presioarekin dabiltza. Beraz hor, alde handixan barra dago, bakoitzak bere kalkuluak egingo ditu eta bakoitzak bere azterketak eginak izango ditu, baina ez dakit Ineosekoak gaur besteak ere bai, baina arazo desente ari dira izaten, ez dakit hor presioaren kontu horrek eraginik izan. Eta kontuatu zarete, Jonathan Mirandek arazoen bat izan du, baina gutxien izan duena Lidl Trek dela. Eta hor Lidl Trek badu sistema berria, bi balura dituen sistema hori, eta Persenek izan du hor. Sartu dira Montsen Pavelen,
bost izarretako gunean, 3 kilometroko luzera du. Benetan une erabakigarria esaten ari da. Hor dira buruan Van Aert eta Pogačar. Luzea, gogorra, komplikatua, bihurgunez beterikoa, arbide oso utxia duen lekua da eta horregatik ditu badazpada bost. Honek, haren berrek eta Carrefour de Leabrek dituzte, beraz... Pasatzeko eskatu dio, Bai. Pogačar ere ez dut ikusten hain sobera, Ez, asko jodu, Hor antzerkirik ez aldau, Beha jakingo edo, gu ikusten ari garen hori, dauken pixkat atentzioa, Van der Poelekin zer gertatzen ari den, Van Aertek dauken atentzio hori nik uste behaiek ere sumatu dutela. Orduan, seguraski igual antzerki pixkatxo bat ere badago, sartu zaiz behatan, eta igual honek pentsatzeko, hau zitun berotzen da, Van Aert zitun berotzen da. Bai, segiduan, bai. Pogačarren aurpegia, beste batzuetan baino, haua zabalago daramala esango nuke, beste batzuetan ez du haurik zabaldu ere egiten. Bi gauza dira, hor arbideguneak hasi den unetik, UAE jotzen aritu da. Bai. Hasieratik. Gero, berak zulatu izan du, hor 5 kilometrotan auto neutroak utzitako bizikletarekin, Shimanorekin aritu da, bizikleta handiegia berarentzat, eta gero, 5 kilometro egin da gero, bere hartu eta tartea jaten hasi behar izan da, eta gero beste behin ere aldatu behar izan du bere bizikleta. Beraz, alde hortatik nik uste dut denak jota doazela. Bai. Gaur gora beraz izan dira, eta gaine esfortzu dezente egin behar izan dute. Urduritasun uneak ere bai Pogačarrek, Van Aert berak, zerrek zarin ez Mathieu van der Poelek, eta berriro diot, 2 minutuko atzerapenarekin ibili den bakarra da, eta ez genuen txakur txikirik ere ematen bere alde, eta begira nola ari den gerturatzen, eta nola ari den orain estutzen, eta Pogačar gurpiletik ateratzen ari da Van Aert. Ez dutzen ari da, bai. Baina ezin du atzean dutzi Van Aert, ondo ari da gaur Flandriarra. Asko ari da jotzen, begira hola nola gerrialdea sartzen duen orain, Tadej Pogačarrek negualdean eta gimnasioan gogortutako eta indartutako gerrialde horrekin ari da. Moto. Indar egiten orain, garapen luzea mugitzen, ez du lortu, arnasa hartu nahiko du berak eta bere gurpilan duenak. Begira eraso hoiekin, zenbat aldendu duten Pedersen bereziki eta Mathieu van der Poel berare gerturatu ez da gerturatu. Bospasei aldiz izan da, ibilbidea ikuskatzen abendutik gehiago, Pogačar. Zorigaiztoko erorikoa izan zuen. Van der Poelekin buruan zioala. Gaur Van Aert daukalboan. Behar genuke olako zerbait, ez da? Oain ikusita Pogačar bakarra den metara bide hortan zekortatu genuke, ez da? Nik uste Van Aerten presentzia guretzako ere pixkate aire puntu bat ere badala, ez da gauza komentatzeko, disfrutatzeko ere, eta lehian behintzak karreratxoren batzuk ere ikusteko, beharrean gaude eta. Eta postekoa da Van Aert maila hortan ikustea, buruan ikustea. Merezi du bai, klasiko handi baten erorikoa, beste eroriko bat. Biti erori da. Eta aurretik ajutzaio. Mathieu van der Poelek begibistan dauka Mats Pedersen. Begira. Harrapatuko dut. Zer lan egin duen, hori bai, Pogačar eta Van Aert urrutiago dauzkate, Pogačarren estutuak diferentzia handitu egin du. Bai, baina referentzia hori ez dago, Pedersen bertan baldin badauka, ez daude hor buruan. 20 segundutara dijozte, Bai. Eta hor haizea sartzen da, Haizea sartzen da, sailezetio, bai, Ezkerraldetik. Bai. Hemen Van Aert ez zaio relevorik ematen ari, lehen estutu handi eman dio Pogačarrek eta orain segizan nahi badek, esango dio. Berriro estutzen. Bai, baina hurrengoa. Horra Esloveniarra. Atzetik entzea nahi du Van Aert. Guzti tola ez du lakenduko, Zerbait berezia behar du. Haizea alde dutela, askoz ere zailagoa da inor gurpiletik guztia. Askoz ere zailagoa, lehorra egonda. Eta haizea alde dutela, aurpegi ematen duen txirrendulariarentzat zaitasun gehiago dago aurkariak menderaz. Bukatu da Monsen Pavel gunea. Bai, da guain datozenak, bueno. 11 geratzen dira. Bai. Urrengo bosti zarretakoa. Labre arte, leunagoak izango dira. Ea hemen zer gertatzen den, Pogačarrek itxu, ezin du jarraitu, behira, zesko esaten dio. Normal, karo. Ez que normal da. Nik uste dut talde honentzat,
Pedersen, Mathieu van der Poel, Stuyven, Biseger eta Laporte zen talde honentzako egokiena litzateke Pogačarrek Wout van Aert atzean ustea. Hartara ja, Laportek ere lan egin beharko luke Van Aerti laguntzeko, talde honentzat egokiena Van Aert Pogačarrek ustea litzateke. Ara, baina, Van der Poel, igora hontan, saiatzen nahi da, abitoiamentu puntu hontan, saiatzen nahi da. Nik uste berroi segundu baino gutxiago diela, Ematen zuen behintzat. Bueno, bai, nik uste helikopterok markatutako... Pedersenen eta Van der Poelen taldearen artean 13 segundu zeudela ematen zuen da gertu. Egin aldapatxo errotan nola atera dituen gurpiletik Pedersen eta beste guztiak, Stuyvene bakarrik eutsi dio Mathieu van der Poel. Bai. Zer ez zote zitakeen izango gaur Mathieu van der Poel zorte txarrura, apartura izan ez balu. Eta beste ere izan dute, baina uste dut objetibotasunez esan da, txarrena denetan txarrena Mathieu van der Poelek izan duela, une oso erabakigarrian bizulatu handi izan eta 2 minutu atzeratuta. Eta edono, saiatzen nahi da. Edo zein gunetan eta orain Van Aert pasatzen nahi. Azkenen, hola aurretik dakazun bat, ataketzen nahi dela, eta ikusten duenen ez dijola bakarrik aurrea, errelebo eske, tiraztu. Claro, bai. Ez di berri, zertako nahi dezu, baina erreleboa behar dituzu edo bakardean juterik nahi, zer nahi dezu. Ez dauka zentzurik, baina. Hor justu abitaiamentu puntu hortan, ikusi dugu errepikapenean nola sartu dizkio batio batzuk puntutxu bat gehiago nola sartu dizkion, eta gero ikusi duenen ez dijola aurrea, errelebo eske, kendu zaiz. Nik bain, arroeda jarriko nuke, nintzateke, metaraino. Bai. El de la muerte. Hori egiten baldin badu sartuko dira, bai. Eta gurpilean joate hori nere ustez, maila honetako txirrindularirekin, batez ere Wout van Aertekin eta Pogačarrekin, Mathieu van der Poelekin, Pedersenekin, erreleboan joatearen azpikeria niri ikuskiztunerako bintzat, ez zait bat ere gustatzen. Beste batzui barkatuko nieke, Bisegerri eta Stuyveni eta hori esan dut, baina uste dut hemen kirolege jatorrean jokatu beharra dagoela. Pasa gutxienez, tira ez bere neurrian, baina pasa beharra dagoela. Bestela arrisku batzean ere badago, Arriskoa Van der Poel da. Hori da. Ezin dira garaipen handiak beti bestek egindako lanaren poderioz irabazi. Eta biek dagoate aukera monumentu handi hau irabazteko. Ez dute euren palmaresan, ez Van Aertek, ez da Pogačarrek ere, eta ezin dute aukera hau pasatzen dutzi. Bere entzako aukera zoragarria da. Horta hartzeko taldean Van der Poel bera bakarrik lanean. Bainola pixkate balantzan jarrita, nik uste garrantzi askoze gehiago daukela aukera hau, irabazteko karre hau, Van Aerrentzako, ezta? Ikusten dute datorren urten berriz Pogačar hemen, baina igual Van Aert ez dut ikusten ja. Edo hemendik pare bat urtetara igual Van Aert ez dago ja. Saltxa hauetan sartzeko lehian, ezta? Berak ere esan, baina Pogačar igual, bai esan baina gero seguraski etorri gara, ezta? Baina Van Aertentzat arnasa dira arbideak, hemendik kanporak egia da turrean sekulakoak egin dituela, baina nik uste dut bere naturaz, bai Flandriako turren eta arbide hauetan hobeto ibiliko dela beste zenbait probeta baino. Zer diren 30 segundu, ez zerrez eta mundua. Ezin itxi, zuloa hor. Amar besterik ez dira geratuko, 10 gune besterik ez. Buruan Van Aert eta Pogačar. Beste ere azken urtetako protagonista nagusiak hemen lehendabiziko postetan. Van Aert, Pogačar, Mathieu van der Poel, Pedersen, ziklista handiak, banan-banakoak, txirrindularitzaren loria, ikuskizunari distira ematen dioten gizona dira denak. Azte plazerra, hauek ahalegin betean ikustea, hauek dute hauek errendimendua, norbanako gutxi batzuek bakarrik izaten dutena. Horregatik dira bereziak eta maitatuak. Eta lankideok orain, gune erabakigarria iritsi aurretik, iragarkiei tartetxo bat eskainiko diegu, eta berala izango gara guztiokin.
Bederatzigarren gunean sartu dira, lasterketa buruan doazen Pogačar eta Van Aert. Ez taldaketarik, atzekoek Van der Poelen taldetxoak ez dio tartea jaten buruari. Eta ondo usten diote, tartetxo honi, bai munduko txapelunak baita, Bismako Van Aertek, hor jotzen ari da beste behin ere, Tadej Pogačar. Hemen erori zen engurtean, Alfonso. Bai. Hoxe da Pontibo, 38 kilometroren faltan aurrean dagoen bihurgune hartan saiatu zen Mathieu van der Poel atzean uzten eta bihurgune itxitsi batean, geroxeago ikusiko duan joan zen hankaz gora eta 25 segundoko atzerapena zuenan. Motorra gertu, horreko Oso motorra gertu. Oin, Iaz ere, ez dakite, motuare etzen nik uste, erori. bai. Hortxe duaz biak buruan. Maila handiko ziklistak. Hemen Van der Poel aparta egiten ari dena. Atzetik aurrerakoa, 2 minutuko atzerapena izan dut orain hor da. Minutu real batera da. Ez da erori, beste behin teknikare erakutsi du hor. Bakar gari datzean lanean, Bai. Horren deskuidu horrengatik pasa dira, hauxe izan zen bihurgunea. Bihurgune hortan joan zen hankaz gora. Tadej Pogačar aurtenez. Berriz bai jo pixkanaka, Buah. Eta hartzean 60 kilometro daramatza Van der Poelek lanean. Berak bakarrik. Jotzen ari zaio, begira bere bizkar mugimenduari. Bai. Indarra egiten duenean bizkarran entzematen zaio Tadej Pogačarri. Ondo esten dio Van Aertek. Bi gainari da Bismakoa. Beregune izan dezake gaur. Bukatu dute dunea, beste bat gutxiago, 8 falta dira. 30 dira guztira. Hemen, Van Aertek Leicester neurri handiagoan laguntzen ezbaldin badio, iesaldi horrek arrisku bat izan dezake. Pogačar lanean aritzeaz nazkatzea. Zeren aurpegia bera denbora guztien ematen ari baldin bada, Van Aert indarrak gordetzen ari da neurri batean gurpilean joan da. Ordekan abiedura honetan, ordekan alde handia dago. Eta esango du, nik modu honetan jarraitzen baldin badu, bigarren egingo dut. Eta behar bada hori pentsatzen baldin badu esango du, nire lanaren poderioz ez duk behira baziko eta orduan, hanka altxatzen baldin badu, orduan izan dezakete hauek gerturatzeko aukera. Beraz hor, Van Aertek ere, zurkeria erabiltzea, bestea baino gutxiago izan da, ondo dago, baina uste dut zuhurtziaz jokatu behar duela. Neurri hartu behar diola, errelebo bakar bat emate ezbaldin badio. Tadej Pogačar asartu egin daiteke eta berak ere lan egiteari utzi, eta Van Aertek ere ezin dio Pogačarri neurri berean lagundu. Beraz hor, berak kalkulu batzuk egin behar dauzka. Eta hemen atzean ja Van der Poel taldetxoaren atzekaldean. Lan asko egin du, asko eman du. Atxeen apur bat behar du bai, Van der Poelek hor pasatzen ari dira. Tim Van Dijk ikusi dugu, eta aurrean berriz denbora osoan azkeneko zatia meintzat Tadej Pogačar. Eta atzean ere, behar bada Van der Poelek orain erabaki hori hartu du. Ni hemen bakarrik garinez lanean, eta bueno, berari azken batean ja 3 garaipen baditu, 3. egin edo 7. egin, hau da, berak garaipenaren jokoan sartu nahi du. Baina ez ditu denak gurdien eraman nahi, horregatik hankaltxa du, eta egia da, diferentziak gora egiten ari dela, baina uste dut orain bizkorrago ari dela jokatzen Wout van Aert hemen aurrean, zeren errelebo bakar baten emate ezpadio, Pogačar berak ere hankaltxatzea erabaki lezake. Hobedu aldian behin pasa, eta kakotxe artean esan da, zertxo bait Pogačar bera engainatzea. Eta hor sartu da bai, lanean Van Aert aukera paregabea ere badu. Bai, baina aurkari pasatzea, tio, Gogorra da. Pasatzen ari da... Pasatzea, tio. Osea... Ez dakate iskanbilarik eukiko beraien artean, seguruenik, baina... Zer nahi zu pasatzea, pasauko naiz. Baina ikusten zaio pedalkaden arintasun hortan nola dabilen, ez du berri asko markatzen eta beraz hor indar sesio handirik ez dago. Oraingo bloke honetan diote. Baina etorriko dira beste tramo batzuk eta seguraski hor ikusiko dizkiagu beste mugimendu batzuk. Da Pogačar saiatuko da, seguraski gainea kurbetatekan aterata beti saiatzen da pixka bat. Darken azkartasun eta potentzia hori erabili behar du zentzoretatzen. Ikustet velozidadean eta batiu mugimendu horretan rektan
saiatu ezkeo hor Banaer inertziakin Banaer atzean ustea zail izango. Igual kurba batetik aterata eta hori igual esplosibidade hori sartuko izkio metro batzuk eta hortik gero ja desarrollatu eta aurrea joan baino. Inertziakin baldin badatozte nik uste zail izango duela ustea. Eta atzean berriz ere, Van der Poelek hartu du ardura, Laporte gargalana egiten ari da. Laportena logikoa da, erabat logikoa, hori onartzekoa eta talde estrategiaren barruan dago. Ben arrazkia dago jokoan. Eta besteak biseger dauek, baindarrez justuxiago dago. Hauek ez daukate sobera hundirik, egia esan. Baina argazkia dakate guain, 3. postua guain dago. Bai, podiumeko... Ikusi eta segurazki irratitikan jasotzen ari direla hori, berro edo pizarra antolakuntza jartzen duen arbela hortatikan ikusiko dute, berro eta 4 segundu, ja ez taula zeitik aurrekoak harrapatzeko eta ja argazki horren bila, ez da 3. zeinak egin. 22 segundura egon da talde hau, 22 segundura egon da eta aurrekoak ere, batez ere, Bautan konturatu denen atzetik ze arrisko eta ze mehatxu zetorkion, beste askotan izan duen ogroa hor zuela gainean Mati Van der Poel, logikoa denez erritmoa bizitzea erabaki du eta horretan asmatu egin du, estrategikoki argi eta garbi asmatu du Wout van Aertek. Hemen ondo elkarru lertzen ari dira. Atzean berriz Van der Poelek ekinean jarraitzen du. Aldeak gora egin du. 34 kilometro besterik ez, oraindik beste 8 arbidegune gelditzen dira. Eta bat oso gaizoa, Carrefour de Le Havre helmugarako 17 kilometroren faltan ura ere 5 izarrekoa da. Ez dakigu irabaziko duen, baina Pogačarrek gaur gauzak ondo direla podiumean amaituko duela ematen du, korrituko dituen. Orain arte korritu dituen azken 11 monumentuetan podiumean sailkatu da. Gaur podiumean amaituko balu, 12. jarraian podiumean amaituko luke. Eta korritu dituen monumentuen erdiak baino gehiago irabazi egin ditu Tadej Pogačarrek. 22 korritu ditu eta 12 bereak dira. 155 eta datu horretan hori bai, Mati Van der Poel bere gainetik dago, aurreneko 10 postuei dagokienez. Monumentuen 187an Tadej Pogačar aurreneko 10etan sailkatu da, Mati Van der Poel 186an. Bi txirrendulari hauek menderatu dituzten monumentu ia guztiak azken urte hauetan. Eta Pogačarrek irabaziko balu, Orzar Maietarekin irabazi zen azkena Van der Poel izan zen, duela 2 urte. Eta azken turgarailea Inol izan zen, Paris-Roubaix irabazten, duela 45 urte. Pentsa. 8 lagunek lortu dute Paris-Roubaix irabaztea, Orzadar elastikoarekin. Mati Van der Poelek, Peter Saganek egin zuen, Bernard Inolek, Francesco Moserrek, Eddy Merckxek, Rick Van Looy birritan eta Marcel Kintek. Hoierianak dira munduko txapeldun zirela, gero Paris-Roubaix handia irabazitakoak. Ez zaio zer geratzen, 8. guneari bukatzeko. 5 metreko tartetxoa da, 2 zerbesterik ez ditu. Urrengo akordea 3. Ez du amore ematen Mathieu Van der Poelek horria Laporte atzean, Pedersen, Stuyven, Biseger eta Piti. Mando handi bat bezala gurditiraka horrari da Mathieu Van der Poel. Azen hor gehiago ikusten ari garen, gehien bat behintzat, aurrean Pogačar errelebo luzeetan eta lehen ere askotan ikusi dugu tankera horretan, eta atzean Mathieu Van der Poel, lehen esan da, irudionek erakusten du azken urte hauetan monumentuak zer izan diren. 2 txirrendulari hauen iaia erabateko jabetza izan dira. Eta nola begiratu duen atzerut Pogačarrek, Van der Poeluk esango da ingertu eta inurruti zuk esan duzu moduan, Xavier. 19 segundu besterik ez, baina ezin dute hauekin bat egin. Meharra da nonbait, infernua eta zeruen arteko muga, Alfonso. Pauso bat alde batean eta beste pausoa beste aldean dago. Hauek
pasa bai, baina ez dagoet indarrik. Determinaziorik Bai. ez da batzeko grupo hontan, ez da. Naia bai, Gaitasuna falta da, gaitasuna bai, falta bai. da. naia bai, baina Estui ben da Biseger eta Bandik eta hauek ez dira ailegatzen, eta uste dut Pedersen eta Mati Van Der Poel oso jipoituta daude, oso jipoituta. Bereziki gizon hau egin duen lanagatik. Baina gaur uste dut, eta gero bere adierazpenak irakurri eta entzun beharko dira, baina arro egoteko moduan dagoela Mati Van Der Poel egin duen lasterketagatik. 2 minutuko atzerapenarekin, Arenbergen. Ez dira kasu asko izango, 2 minutuko atzerapena izanan, eta gero lasterketaren, podiumaren jokoan behintzat modu horretan ibili diren asko ez dira izango. baita Pedersenek ere, ni uste toain dela 2 hilabete nintzegoen ikusita eta Bai. guain bertan Bai, ikustea. Orain. Izugarrizko bai. meritua dago. Ba. Izugarrizko meritua, izugarrizko lana ezkutukoa. Guk bistan dagoena bakarrik ikusten dugu, baina zenbat pentsamentu ezkor, zenbat izerdi, zenbat zalantza, zenbat aldiz bai. burua zutitu behar etxipenen eroriko ezpada eta hori guztia ari dira lantzen orain. Azken bi ekitaldietan podiumera igo da Mads Pedersen 3. tokian. Horrek ere merezi du klasiko handiren bat, bere palmaresean. Hemen ikusten dut konturatu dela Wout van Aert lan guztia ezin duela Pogačarren baitan utzi eta horregatik aldian behin erreleboren bat pasa behintzat egin behar duela. Gutxienez Pogačarre berak ere arnaz pixke bat har dezan eta joko horretan jarraitu dezan. Bestela arriskua zen Pogačar gogaitu eta berak ere lanik ez egitea. Ikusi beharko da orain, non jotzen duen Pogačarrek. Nik uste dut Carrefour de Leabrren alegin dugu da. Bostizarreko gune horretan. Zailena ura da, lehen ikusi du zenbaitunetan oso estu hartu duela Wout van Aert, gurpiletik ateratara egonda, eta azken unean, baina jarraipen amateko gaitasuna izango balu, hor arriskua handia luke Wout van Aertek atzen gelditzeko, baina indarrak nahiko parekatuta daudela ematen dut. Puntutxo bat Pogačarren alde daudela esango nuke, baina gurpilean egiten ari den lana dela eta Van Aert Pogačarren parera ailegatu daiteke, beti ere gainera ikusita, haizea alde dagoela. Tartea lortuko balu, orduan, ies egindakoak ere abantaila hori izango luke, baina gurpilean itxasita ez arraza izango inorratzen ustea. Hor izango du aukera paregabea Van Aertek bere palmaresean monumentu bat jartzeko. Bikainari da gaur Bismako ziklista. Pasada orain. Luzaketak egiten orain gerrialdean hor. Zadi Pogačar. Van Aert bigarren izana da, 2022an, 3. ere bai, iaz 4. eta 10. barruan beste 7. postu bat ere badu. 4 aldi izan da, 10. barruan erreleba ematen ari den gizon hori. Wout van Aert, 31 urteko gerentalsko mutila. Txirrendulari handia, eta txirrendularitzak ez zor baldin badio, harriko zkor bat zor dio. Apurka bada ere, alde handitzen ari da, 53 segundera ere iristen da tartea. Lasterketaren sua esango nuke neurri baten itzali egin dela, Bai, hauen artean, aparteko erritmorik pedalkolperik ez da somatzen, baina atzean ere ez. Esango nuke, ja País-Roubaix bere zama eta bere legea ezartzen ari dela. Txirrendulariak txikituta, berrinduta utziko dituela Rubeko belodromora ailegatzeko. Izan ere, joa sekulako izan da, ez da iesaldirik izan. Eta esan dugu, lehen arbidegunetik UAEk estutu egin duela, gogortu egin duela lasterketa, eta gero, izan dituzten arazoak izan eta gero, ziklistek zulatu egin, luma asko utzi behar izan dutela, atzetik aurrerakoa egiterako orduan. Van Der Poelek, Pogačarrek berak, ia denek. Eta nabaritzaio bai, Pogačarri aurpegian.
uste dut baita ere bakardadeko lana egon dela, ezte? Bai. Pogačar bere kide guztik bermesezik atzean utzi ditu, momentu baten, hor bakardadeko lan egon da, Bana kasu honetan horren dihozten bien historia pixkate hausnartuta ere bakardadeko lanan ibili da. Red Bulleko bi korredoren laguntza ere jaso du eta eskerrak, bestela ez litzateke aurren oain egongo. Zer esan Van der Poelek egindako horrekin, eta seguraski igual pixkate zentzu horretan berotasun oberen baten jundana igual gana izan da, ezta? Beti izan dukide bat aldamenen eta lan hortan saiatu dira ondo eramaten eta duan bezala nik uste babes hortan eta berotasun hortan eraman dute, baina hauek ere aurren dihozten bi hauek bakardadeko lana izan dute ikaragarria baita Van der Poel ere. Pogačar, esango nuke, inoiz baino maizago ari garela ikusten ukalondoaren keinu egiten, alegia erreleboa eskatzen. Batetik, behar bada, berak espero bezain borondatetxo emate ez diolako, baina bestalde neke ukitu ezoiko bat ere baduela esango nuke. Beste arbide gune bat, 1300 metroko gunea zazpigarrena. Buruan jarraitzen du Pogačarrek. 10 kilometro, Carrefour de Labre. Hor dauka. Eltzeko hor dauke. Hor dauka aukera. Aurrera edo atzera hor dago karrera. Hor behin baino gehiagotan ikusten ditugu lasterketak erabakitzen, behin goan dugu. Presio pixka bat galdu zuela eta Mathieu Van der Poelek antxe atzeratu zuen Wout van Aert. Carrefour de Leabren. Hau zue Van der Poelen taldea. Bizi Verstuyven. Laporte. Pedersen. Eta Tim Van Dijk. Elkarren artean izugarrizko errespetu erakusten ari dira Van Aert eta Pogačar. Lehen zenbait unetan elkarri erasokare aritu dira, baina orain apaldu dira lehengo arintasunak, kasu bietan gainera esango nuke. Hor distantzia pixka bat utzita bihurgune hobeto hartzeko Tadej Pogačar uste dut. Postekoa da, Van Aert maila honetan ikustea. Motel. Hor buruan da. Paris Roubaix irabazten nahi du Flandriarrak. Azken aldian ez du garaipen handirik Van Aertek. Gaur du aukera Pogačar mendean hartuta irabazteko. Bere azken garaipena iaz handia. Parisen lortu zuena, lehen urtean 2 garaipen baino ez zituen lortu. Giroan Sienan eta best Parisen eta orain aurretik duen gizon hori menderatuta gainera. Hemen ere ez da indarrik, horre ez dute tarteri jaten. Mathieu Van der Poel lanean ari da, baina ez du egiten gerturatzeko modurik. Aldian behin Pedersen eta Van Dijken erreleboa jasotzen ditu, baina oso aldian behin eta berea bezain indartsua direnik ez nuke esango. Jota behar du Van der Poelek. Bi tiraka, da beste 3 horri jozte gonbidatu gisa, ezta? Horku, ez dakate jarraitu eta besterik ez dakate egiteko. Orduan etorriko dira azkenengo momentuak edo momentu klabeak, atarako ere. Azken 25 kilometroak, 10 kilometro baino gutxiago, Carrefour heltzeko. Eta hor taktikoki, ze uste zuen, nor sartuko da aurren? Sartzekotan hor lehia egongo da. Bai, lehia egongo da. Pogačar, atakatzerik nahi baldin badu, Pogačar saiatuko da sartzen aurren. Ikustete, Bana sartzen baldin bada, igual hor, ez dakit, defendatzeko, ondo defendatzeko, edo teknikoki ere bere kartak jokatzeko igual momentu izango da. Lehen ez bezala orain, Van Aert lehen baino askoz ere gehiago ari da aurpegi ematen.
konturatu bat zerete, aurreko arbidegunean orain eta tarteko errepidean ere, Van Aertek nonbait, ez dakit gorputzaldi hobea sentitzen duen, edo antzeman dion Pogačar bera, edo bere irakurketa izango den munduko txapelduna ez dagoela hain indartsu, baina aurpegia lehen baino gehiago ari dematen eta errelebo luzeagoak ari gatzaizki ikusten gainera. Nik uste hor antzeslan puntu bat ere badagoela, nire ustez. Eta hortan ere, azkenen Van Aert hortarako espezialista da. Van Aert sartzen da, osea, antzeslan bat egon da, Van Aert beti sartzen da. Baina antzeslana Van Aertena edo Pogačarrena? Ez Pogačarrena nire ustez. Hori ba. Eta bestea saiatzen ari da, eta baina Pogačar ikusten zaio baindikan nahiko tinko, ondo, bere estrategia ondo markatzen, metro batzuk usten ditu, bestea sartzen da hor, amoa jarrita. Metro batzuk utzi, bestea atzea behidatu, badirudi bakarda den igual jungo naizela, gehiago saiatu, baina ikusi, Pogačar nola sartzen da, errestasunez ikusten da. Oso errez. Eta bi edo hiru lekutan gauza bera egin dio. Bai. Tarta uzten dio, eta gero erraz sartzen da. Bai. Beste gune bat gutxiago. Baina begira, Pogačar ez da berehala pasatzen, Orain ere guztiak gelditu zaio, eta ja, tokatzen zaio ematea, baina beste batzuetan baino zurrago jokatzen ari da. Arrazoi ez dakit, taktikoa bakarrik den, edo hankazainetan ere min pixka bat sentitzen hasita. Pixka bat o asko. Atzan ez da gaitasunik, Polit ikusten dugu, gueko ziklista, atzeko taldean, Van der Poelen atzean doaz hauek. Eta berriz ere buruan, Van Aert, hor atzean darama Pogačar, aurpegi ematen ari da Van Aert. 22 kilometro besterik ez. Asfaltoko lanean hor harri da Flandriarra. Oraintxe pasada Pogačar. Munduko txapeldunak bere lehen Paris-Roubaix irabazten nahi du. Gogoratu iazko Tourko azken etapan Parisen mendean hartu zuela Van Aertek Pogačar. Azken saioan indar soberarik ez da hemen. Keinuka, Pogačar etengabe. Hemen atzeko taldea ez dute tarteri jaten. Ez dago indarrik atzean. Birgunaren barrutik nola sartzen diren gero kanpora zabaltzeko, 35-45 segunduko tartea hortxe finkatu da eta aurrekoek ezin dute handitu, beharrik ere ez dute, eta atzekoek nahiko lukete baina ezin dute jan. Hemen ja kopuruak ez du indarra pilatzen, baizik eta aurrean doanaren indartsuenak markatzen du erritmoa. Beno, horrengo arbidegunea aurki iritsiko da, 5. kilometro da 8 metrokoa, eta ondoren iritsiko da une erabakigarria Labreko gunea, eta hor piztuko da zalaparta. Gura izango da Giltzarri inolako zalantzarik gabe. 5
Izarretako arbide egunea, orain arteko jipoiak ere danak antzemango dituzte helmugarako 17 kilometro besterik ez dira faltako, 2 kilometro eta 1 metro ditu, bihurgune gaizto batzuk bai, sarrera oso gaiztoa, arbide egunera bat hautsia, zulo ikeragarriz betea, eta hor janekeak ere txirrendularien koordinazioan eragin kaltegarria uzten du, askotan ez da norberak erabakitzen duen lekutik bizikleta emateko gaitasunik izaten, baizik eta abiadurak eta inertziak batera eta bestera eraman zaitzake, eta hor freskotasunak eta buru argitasuna berak ere bere garrantzi izango du. Horra, Labrera iritsi aurreko gunea. Bai. Oso gogorra da. Oso gogorra hau ere. 1800 metro. Bai. Lau Izar. Hemen Pogačarrek uste dut astindu eman nahiko duela, buruan jarri da eta beroturen bat eman nahiko dio Wout van Aerti eta Alberriz hortzak estutu eta gurpilaren gainean joan nahiko du. Badaki zer datorkion, tximeleta dantza, urduritasuna, tensioa. Aurrean sartu da hemen Pogačar. Gaur egungo txirrindularitzaren sortzailea da Tadej Pogačar. Ikuskizunaren eredua. Hemen taldean buruan sartzea Van der Poel. Tope, Van der Poel indartu sartu da. Ez dako beldurrik. Van der Poelek ez dako beldurrik. Eta egindako azaztu. Bai, orain karra berria da bentzako. Bai, beretza da, orain hazen da, benetakoa. 30 segundurotan ino ia gerturatu da. Indar gramoren bat baldin badu erakutsi nahiko du beintza Van der Poelek. Azterketa handia ari da egiten eta gero behar bada sailkapenak merezi duen meriturik onartzuko ez badio ere. Hori da, Dardarizoa, dantzan doa. Pogačar, hausia duzu aldea, minutu erdi besterik ez. Bikaina aparta, Van der Poel egiten ari dena, txapela kentzekoa. Txirrindularitzaren erregea eta atzen arbidetako erregea lanean. Batek danak menderatzen ditu. Itzuli txiki, haundi, erlojupeko, egun bateko proba monumentuak eta dena. Gizon hau egun bateko probetan da espezialista. Naiz eta turrean bere aitona zenari, Raimon Pulidor handiari ohore ginez elastiko horiaren jabetzale izan duen haren memoria gaur egun erakarriz. Barrutik kanpora, eta begira 27 segundora jetxi dute tartea. Hemen pokerra dago tope, poker tope. Tope. Mati Van der Poelek sartzekotan hauen joko markaketa behar du. Tope. Eta hauek gehiago gerturatuko balira, estututxo bat emango liokete ritmoari behar bada, baina hauen markaketa ikeragarri zorrozten baldin bada, atzeko mehatxo handitu egingo da. Segurazki igual, Xabier, Labretikan ateatzen baldin badira elkarri, horre bai egon leikela. Hor taktika jokoan da geho igual atzetikan sartzekotan hor izango litzateke momentua. Orain ere bai begira, orain ere jak gelditzen ari dira. Bai, Van Aertekeinoa indio ezin duela benetan antzesten dabiltza. Euske Labre dator, ez zaio komeni. Berak ere jokatu behar dizkigo, ditu bere kartak. 25 segundora Van der Poelen taldea. Benetan gerturatzen ari dira. Sokatira polita dukagu hemen. Emozioa, bai. Bere keinuketa ingo izkio, Bai. Banar, Pogačarri, Bestea bai, hola pixkate pokerrean jokatu ari, baina... Deskuidatzen badira... Bere kontutxuak. Ikusko du Labren zer egiten duen Pogačarrek, edota Van Aertek. Asko gerturatu dira, 23 segundo, 22. Zeio moztuko dituzte kotxiak nire ustez. Igual Labren sartu baino lehen kotxak moztu eta kontuz horrekin ere, Ez da berdinak kotxek bertan eramatea. Autoa moztu dituzte. Oantxe bertan, moztu dituzte. Pentsa, oain zerbait gertabezkeo, Bai, ez dago ez askartasunik ez dau, oain askartasunik ez dau. Jotzen ari da orain, sartu eta berehala, jodu Labren. Irteeretan, kurba irteeretan. Bizpairu egune oso gaiztoa dauzkamen, Laster beste bat eskubira.
Eta gero bi jarraian. Ojo kurbetan. Irtete Hor horretan. metroa galtzen ari da hor. Van Aert eutxi nahi dio. Hor sartzen nahi du. Pogačarren atzean. Irrizte egin dio atzeko gurpilak. Hori da eskapada hori egin duena. Eske Jotzen ari da. Bai, baina ja inertzian dijoste, Xaber, oain ja inertzian dijoste, oain berriz beste kurro bat. Eta kontu zaudekin, Van der Poelekin. Van der Poel zulotxo iregitzen ari da hemen, Van der Poel zulotxo iregitzen ari da. Van der Poelek hemen egin Begira. Aurrera doa Van der Poel. 22 segundora dauka burua. Eta hemen Pogačar, Van Aert atzan dutzen nahian dabil. Leabreko arbidegunean. 19 segundo. Gertu dauka Van der Poelek burua. Ezin dutzi Pogačarre Van Aert, ezin dutzi. Oaingoz ez, kilometro bat. Bikain Van Aert. Maila altuan ari da gaur Flandriarra. Eta Pogačarrek ezin du atzan dutzi. Benetan emozioa. Uste dut Pogačarren estrategia aldatu egin Oain daitekela. kontu zuain, Hau Björgune gaiztoa da. Björgune eta hemendikan eratzerako naber zeiken duen. Eta azken zuzengune hemen aizia zertxo bait ezkerretik sartuko zaie. Igual diu frenten, baina, Xabier. Igual frenten, Ez ezkerretik, begira banderak. Bueno, baina... Beraien ezkerraldetik, zertxo bai kontra. Baina ezkerraldetik. Ezin du bat egin Van der Poelek. 8 metro besterik ez. Leabre bukatzeko. Björgunetan arriskatzen ari da batzutan gehitxo ere bai, eta gero gal gehizakatu behar die Alpezin taldeko gizonak. 20 segundo, 22, hau da pustu, hau da jazarpena. Hau da goi mailako txirrendularitza. Oain kontran dago, hor... Van der Poel bain, hor ez du utziko, hor... Baina aizea kontran dutela ezin dute gurpilean doan hautzi. Eta horregatik doaz hauek ere Mathieu Van der Poelen gurpilean. Claro. Oso ondo Biziger, Oso ondo izan ari da Biziger. Hau da, ikuskizuna ematen ari direna ziklistak. Zoragarria benetan aurtengo ekitaldia. Eta Pogačarrek ezin du Van Aertekin. 300 metro bukatzeko. Hau da. Jendea trumilka da hor. Ja etxidu, Bai. Ja bere pedalkopeak zoka bizitasunik hortxe dago jatetxea. Leabrekoa. Amaitu da hau, eta orain Pogačarren estrategia aldatu egin daiteke, Orain Pogačarren erbada ez du lehen adina lanik egingo. Eta ikusiko dugu, horre... Kontuz, izan dako susto hori, pixkat ezote duen pixkatako jonatuta. Osea, pixkate... Beldurtu, ez da? Adrenalina puntu hori dakezu gorputzean, gorputza berriz buelta eman behar du, da hori ez da lau 5 segundutako sentsazioa, urduritasun topera... Bet jotzen ari da hor, 3. Baina usaila, hemen zain... Hemen leunagoa da, bizarretako gunea da. 15 kilometro besterik ez helmugarako jotzen ari da munduko txapelduna ondo eusten ari zaio Van Aert. Errez hartu zaio. Haze bi zanpatu eta bi pedal kolpe eman dituen Van Aertek. Hori da hori gurpila aixe harrapatzea. Maila altuan ari da Van Aert. Aspaldiko partezor. Garapenaren leian ikusten ari gara. Aldeak berriz ere gora egin du. Da justu biderdin jun behar horrek lekutxo hausten dio, Van Aertri bere gurpila sartu eta izea nola kontra, baina ezkerretik nola datorren pixkat pabesteko. Pogačar hortikan jun behar da, erditikan jun behar da. Edo bestela itxi egin beharko lieko babesi bai, baina bazpare hor teknika dunak azkenen abantaia pixka badauke, orduan. Mathieu Van der Poel itxiko litzateke eskuinera hor. Saiatuko, Andre. Eskuinaldean. Hor, begi bizan dituzte autoak. Ikusi velozia da markatzen dizkiguten datu horiek. 40 da, Van der Poel 44 burua. Bertan dituzte, baina... Ez tiragai, burura heltzeko. Hau dau jazarpena eta benetan sokatira polita. Ikusten ari garena. Sekulakoa. Pogačarregia minutu atzerapena izan du eta lasterketa buruan doa. Mathieu Van der Poelek bikoa izan du eta podionaren lehian dabil. Hau da.
Txapeldunen festa ikusten ari garena. Ken Farmaren furgoneta hor ikusi dugu, zaleen artean. Norbait egongo da hor. Eta ia hemen orain Hemen nola moldatzen diren, seguru zalantzak, eta zalantzak hasi ezkero, atzetik datorrenak, noski. Nik uste abantaila dut- izan dezake, Gertatutakoa gertatu eta gero, Pogačarrek kontu handiz jokatu behar duela. Van Aert, bera baino indartsuago izan daiteke mugan. Eta aurpegi ematen jarraitzen baldin badu, esan nahi dut, azpikeririk egin nahi baldin badu, ezin du orain arte bezain borondatetsu jokatu. Uste dut, lankarga erantsi egin beharko liokela. Wout van Aerti, bezala Wout van Aertek hor arbidean ere, lau pedalkolpe indartsu eman ditu eta oso erraz harrapatu du, beraz. Orain uste dut presioa, Van Aertengan utzi beharko lukela Pogačarrek, bestela zail izango du garaipena Eta hori egin du, Baina- atzan sartu dela Pogačar, Baina nik uste izango ditula dato batzuk Banerk ere burun, Van der Poel, barkatu zea, Renkorekin ailegatu, esprinean, da Renkok Bai. irabazi. IF-ko Paulesek heldu partida. eta Paulesek Bai, irabazi. Ojo, ze oain ikusita pixkat bion arteko kartak, esan genezake, 12 kilometro falta diela, Baner, Pogačar baino azkarrago dala da belodromoan. Hori teoriak dio, baina ez dakit nik, Datuok ere izango ditu mamu bezala. Gauza asko burun, pasako zaizki burutik Van Aerti. Bai. Niri oso itxura ona eman dit, Leabreko Bai. arbidean gertatu dena. Zulotxo irekitzen ari zen, eta garapen oso luzearekin, lau ostika da eman dizkio platerari Van Aertek, eta txistu batean itxiru zuloa eta gaineraino sartu zaio. Nik uste dut horrek zigelistari izugarrizko konfiantza ematen diola, izugarria gainera. Benetan txundigarria iruditu zait horre egin duena Van Aertek. Ezin izan du Pogačarrek Van Aertatzean utzi, Hori bai, txirrendulari hau egiten ari dena izugarria da. Honek, muga guztiak txikitu egin ditu. Ia ezinezkoa zirudienare Milano Sanremo irabazita, posible dela sinistarazi digu. Eta pentsa, Turra eta Rube noizik ez diren uztartu eta akaso orain eralatxe jarraituko dute, baina Turra irabazteko txirrendulari batek, Paris-Roubaix urteak ziren horrelako mailarik ematen ez zuena. Bernard Hinaultek Turra eta Paris-Roubaix irabazi zuen, Eddy Merckxek ere bai, Gimondik eta Kopik ere bai, baina geroztik izan diren Tour garaileek, ez Indurainek, ez Armstrongek, ez Wigginsek, ez Froonek, ez Lemonek, inork ez dute Pogačarrek duen mailarik erakutsi. Lehen urtean estreinaldian bertan, bigarren izan zen, gaur bigarren lasterketan, garaipenaren joko bete-betean dabil. eta Van der Poelen taldearen atzerapena gero eta handiagoa da, 22 segundora hor gerturatu dira, baina berriz ere gora egin du aldeak, eta horre ukalando astintzen ari zaio Pogačar, Van Aerti, hogeita hamabi segundo, Van Aert horre atzean sartuta, ezin du munduko txapeldunak Van Aertekin. Orain biak erreleboetan zintzo esango nuke. Bai, Diferentziari eusten ari dira, ea gero helmuga gehiago gerturatzen denean, zer Bai, gertatzen den. horra Baina dira orain komeriak. behintzat, orain zintzo ari dira. Nik uste dut, azken kilometro hauetan eta arbidegune pare bat kenduta, Wout van Aert, helmugarako 30 kilometro falta zirenean da, baino borondatetxoago ari dela jokatzen orain. Bere burua seguruago ikusten duelakoa nago. Bai, egin baten egin beharrekoa da, deskuidatu eskero atzekoak gainean dituzelako. Bederatzi kilometro besterik ez helmugarako, belodromora iristeko. Hor jarraitzen dute elkarlanean Pogačarrek eta Van Aertek. Bi gune geratzen dira, bi arbide gune, leunak, biak ala biak. Hauxe duzue Van der Poelen taldea.
Pedersen eta Van der Poelek egin dute landik handiena hemen, batez ere herberetarrak. Baina esan daiteke zaldiak iaz egin diela. Elkarlanean ikusiko dugu belodroman zer gertatzen den elkarrekin ailegatu eskero. 30 segundu hilekin batzuk esprinan da besteak sartzen, Bai. Justu xamar ibiliko dira, justu xamar, ez da bospatzeko lekurik denentzako. 3 metro besterik ez, azken aurreko arbidegunea hasteko, kilometro eta 4 metroko luzera duen arbidegunea, azken aurrekoa, bi izar ditu. Hemen ere aleginak behin baina gehiagotan ikusi izan ditugu. Gozoagoa da, ez da ingarratza eta inbeste kalterik ezin dio eragin indartsuenak aurxegoari, baina aleginak ikusi izan ditugu. Ia alegintzen den, Van Aert edo Pogačar. Txapeldunaren suerteare, Nola ezten ukitako susto hortan, beste hori, batek sekulako hartuko zen. Liberatundo, ikaragarri ondo kontrolatu du bizikleta, baina ze susto hartu duen, denekin sartu da, kurba hortan, Irrizte indio batzeko gurpilak. Bai, horregatik. Bai, eta kontrolatu eta ez atea. Eta ez atera. Oraintxe bertan ezakigu bakoitzak ze presio eramango den gurpiletan, baina lehen esan dugu UAEk presio gutxiagoren autu egin duela, esprinterako presio gutxiago izatea eta errepiderako kaltegarriagoa da. Beraz hor, hala baldin bada behintzat, teknikoki presio gehien duen txirrendulariak halako abantailatxo txiki bat. Nabardura da, baina akaso erabaki herri izan daitekena gauzak hain estu izaten direnean. Bai, gero ere belodromoaren penaltia ere, ez da, Xabier? Zentzu horretan nahiko tubelese horietan hain zabalak izan da, baloia ere, tubelesaren baloia zabalagoa izan da, hoi peraltetan ere nabarituko du, ez da, segura. Bai, ez da izugarria, peralte izugarria esan nahi dut, domostikoarekin alderatuta eta oso txikia dauka, baina bai, bere eragintxoa beti izango du. Bai. Ez da hemen mugimendurik, ez dago estutzeko ahalmenik hemen. Ez da beharrik ere, Alfonso, ez da beharrik ere. Azken aurrekoa bukatzear da, beraz bakarra geratuko zaie, belodromora iritsi aurrekoa, 3 metrokoa besterik ez, beraz, ondo bidean. Ez da dira zer gertau. Hoxe. Hoin nahi duguna da, biokola heltzea. Ez du ematen alakorik gertatuko denik, baina berriki arbidetan bertan Harelbek esari nagusian Mathieu van der Poelekin eta Flandrian barrena Wout van Aertekin eta Filippo Gannarekin gertatutakoa datorkigu gogora. 27 segunduko tartea dago, 6 kilometro terdi helmugarako. Han ere gauzak aski estu izan ziren, ezin zirraratsuagoak izan ziren batata zein bestearen amaiera, eta Paris-Roubaix izugarria egingo luke horrelako beste zerbait eskainiko balu. Ezin dira deskubidatu aurrean, elkarri begira azten badira. Kontuz, 25-26 segunduko aldea. Eta benetan, agian, zuk esan duzu moduan, Xabier, elkarpenak ez du adieraziko egin duena, baina Van der Poelek gaur ikeragarria emandakoa benetan historian sartu da. Orain kontunen inguruan hitz eta pitzaritzeak ez dauka ez merezi, baina gaur inor zulaturik izan ez balu erakutsi duen pedalkolpearekin, sasoiarekin eta jokabidearekin zer egin ote zezakeen Mathieu van der Poelek. Ez dakit hauek menderatuko zituen, baina gaur Mathieu van der Poel menderatzea uste dut, edozein ere oso lan
gaitza izango zela. Ikaragarria egin du errendimenduaren ikuspegitik. Aurreko batean, berak Harelbek sari nagusia irabazi zuenean, azken 90 minututan, 456 batio landu zituen. Eta berak ez du normalean sare sozialetan eta horrelako daturi partekatzen, baina partekatu egin zuen berare txundituta gelditu zelako. Gero aztertzaile eta fisiologo batzuk esan dute hori ez dela posible, ia ezinezkoa dela, eta Mathieu van der Poelek esan zuen, baietz, benetan datu haiek izan zirela, eta ez soilik bere potentziometroak erakutsi zituelako, baizik eta talde barruan bere mediku eta fisiologoek egindako azterketak hala erakutsi zuelako. Gaur ez dakit bataz beste zenbat batio landuko zituen, baina gaur, Arenbergeko basotik atera denetik, orain arte egiten ari den lana, benetan txundigarria ari da izaten. Ez du etxin nahi hor, Van der Poelek. Ez du amore eman nahi. Hauekin bat egiten nahi du. Lau kilometro helmugarako. Aizterraziko dira, elkarri begira hemen. Aspalditik handabiltza hola. Begira, keino egin dio pasatzeko, Van Aertek, Pogačarri. Pasa, kendu, aztertu nola di joan, zinek normalean, zintzo jokatzen dutenean, txapeldun hauen artean, oso keinu gutxi ikusten ditugu. Beste erabateko txirrindulariak izaten dira horrelako keinua sarri egiten dituztenak. Baina gaur asko ari dira egiten. Bata zein bestea. Ez dute buru-buruan denbora askorik edo luzegian ibili nahi. Azkuman dute biek. Hau da hau, eskaini duten klasikoa. Zoragarria benetan. Mentxe Biseler, Pedersen, Van der Poel, Laporte, Tim Van Dijk. Ez du etxin nahi, Herberetarrak. Esprestiben ere hor da, Zeudaleko Flandriarra. Keinu egin dio, ez da pasa? Txanda pasa, bai. Pasa eta kendu. Alakoak esaten, Pasa eta kendu. Bai, alakoak esaten. Movimentuak hemen, Tim Van Dijk, mugitzen ari da. Astintzen bizigarratera zaio ondoren Van der Poel. Hirugarren postuaren lehia bizi hasi da hemen. Eta horretan abantaila, Christophe Laportek du. Azken batean Baudana eta aurrean joan delako egun guztian, gurpilean joan baita, egun guztian edo lasterketa erabakitzen hasi denetik aurrera behintzat. Bata eta besteak, garaipenarekin sinestuta, baina batak eta besteak zalantzak ere badituzte. Nolo jokatu, noiz abiatu, ze garapenekin, hasieratik azkenerako utzi, gurpilean hartu, aurrena sartu. Zenbat galdera jirabiraka buruan. Bukal ondoa berriro, eta zalantza Van Aertek. Mus partida hasi da. Hemen borondatean norberaren bakarri dago, gauza handia dago jokoan, iparraldeko infernua. Izen bitxia du, zeruko ateak, txirrendularitzan behintzat. Iparraldeko infernutik barrena sartzen baitira, asko eta asko. Zikilismoaren lorian. Zaien saiatzen. Hirugarren posto nahi dute hauek. Podiumeko hirugarren koska hori. Laport moitu behar da bain, baina... Orain Pedersen. Pedersen badijua. Azeanketako bina hor. Zelatik atera eta esprintorekin beharren harin beste alegin eta kilometroren ostean azeanketako mina. Kilometro eta 8 kilometro, 6 kilometro helmugarako belodromora iristeko. Hor, itzuli bat egin marko dute, velodromoan. Estutu lokarriak amaitu dira menkoplak. Ailegatu da egiaren unea. 258 kilometro.
Esprinean jokatzeko garaipena, hemen azken gunea. Arbide gune hau da, esan duenez, txantxaz esan ere, Mathieu van der Poel bere gustokoena, hau pasata gero besterik ez dagoelako, esan zuen elkarrizketa batean txantxaz. Ia nola moldatzen diren, nola jokatzen duten, Pogačarrek eta Van Aertek. Badirudi Pogačar sartuko dela, ez da, belodromo lehena. Biek ala biek, euren palmaresen nahi dute Paris-Roubaix. Lehen aldiz gailenduko da gaurko irabazlea Iparraldeko infernuan. Zenbat txapeldun ezagutu dituen, Roubaixko belodromo honek historian zehar 1886 urtean izan zen lehen da biziko ekitaldia eta hemen dira. Gaurko lasterketako bi txapeldunik handiena Pogačar eta Van Aert, buruan bata, gurpilean bestea, esprintan nosa itziko zai. Hor da Pogačar, hor da Van Aert, atzera begira esloveniarra, munduko txapelduna. Kanpotik, Van Aert kanpotikan behar du. Barrutikan sartzen Asti jokatzen ari da hor Van Aert. Hor itzulia. Eta hor... Besteak sartu behar dira, Oraintxe sartuko dira. Gora dijoa, Pogačar, karo, inertzia pixka baten bila, bai, Van Aert azpitik, baino kontuz, Ia nola amaitzen den, bien arteko esprina. Ojo. Nola bukatzen den 123. ekitaldia. Hor zaintalanean Pogačar. Hor atera da Van Aert, hor atera da. Atera da Van Aert, bai, eta Van Aert iraseko du, hor da Bou Van Aert. Beretzat indarra erakustaldia parta erakusten ari da esprinean. Eta hor irabaziko du monumentua, hor da Van Aert, bai, berea du Paris-Roubaix, hor du bere garaipenik handiena, hor du klasiko handia monumentua, bere palmaresean, hor itzulea ematen, 3. posturako aurre hartuta Jasper Stuyven. Van der Poel laugarren, da Laporte. Hor txeda, Xavier, merezitako garaipena Van Aertentzat, hauxe, falta zitzaion Van Aerti. Merezizun motikonek, Historiak zortzion horrelako garaipen handi bat Wout Van Aerti. Sekulako txirrindularia izan baita, kasketaren garaipena eta ordu Mathieu van der Poel bere kontrario historikoaren zorion zintzoa, baita Laportena ere, kasketarena egoskorkeriaren garaipena izan da zalantzarik gabe. Sekulako txirrindularia izan da, baina askotan bizi behar izan du zori gaitzokoarekin. Hori bai beti itzuli izan den txirrindularia izan da, lesioetatik, kolpetatik, helburu lortu gabeetatik itzuli den txirrindularia da eta oraintxe bai ezagutu duela infernuaren bitartez. Txirrindularitzaren zerua erabat unkituta negar malkotan, zenbat ahalegin egin duen gizon honek, orain dagoen egoeran egoteko. Eta gizon hau bigarren aldiz, garaipenaren atarian geratu da Pogačar. Hemen Van Aert gaurko garaile handia, distira emango dio bere palmaresari gaurko garaipenak. Unkituta erabat Flandriarra. Merezi zuen horrelako garaipen bat. Eta gaur, Alfonso bere bihotz beraren adibide, behar badak ere ikusiko dugu, keinu egin du, zerura atza seinalatuz, Michael Golaers bere lagun minari eskaini dio, Roubaix lehiatzen ari zela 2018ko ekitaldian. Bihotzeko amanda hiltzen Michael Golaers eta Ari eskaini dio bere garaipenik handiena Wout Van Aertek. Hor da, Richard Pluggekin besarkatzen Bismako arduradun nagusiarekin. Aze pakea hartu duen bere baitan Wout Van Aertek. Aze pakea egin ditu zorrak, kito. Benetan handia egin du Van Aertek. Erremate bikain eman dio bere jardun paregabeari. Bien bitartean Nils Politt. 2 minutu terdi pasatxora. Ia zer esaten digun. Emaztearen bila bil. Elkarrizketan. Hor Txemilek agurtu du. Andrei Txemil, Paris-Roubaix irabazteko gizonak, aixe irabazi dio. Niri iruditu zait benetan diotxuet eta lehen eraipatu dut behin baino gehiagotan. Leabreko arbidegunean, Wout Van Aertek gurpila zeinen erraz hartu dion ikusita, ez nahuela bat ere harritzen orain hau hemen bizitzearekin. Han erraz jandizkio 4-5 metro,
pedalkolpe oso sendo erakutsi du, han etzegoen auleziarik, han artean batzegoen energia pixka bat bere zango haundi eta indartsu horietan, eta hori Rubeko belodromoan erakutsi du. Hortxe, gola ersi, garaipena eskainiz, Wout van Aert. Pareixen egin bezala turrean, mendean hartu berriro, Van Aertek Pogačar. Errez, gailendu da horre esprinean. Ausartu da atzera behi da atzen, Eta Pogačar azkenengo metroraino, Azkenengo metroraino junda, Pogačar esango nuke egun guztian, beste askotan bezala, borondatetsuegi. Larri eman du bai. Nere usterako. Uste dut izandako zulatuengatik eta aurpegi asko man behar izan du, eta gero buruarekin bat egin duenean ere errekuperatzeari ekin beharrean, edo uste dute batzuek barkatuko zioketela erreleborik ez ematea, aurpegi eman du eta gauza bere egin du Wout van Aerteken buruz buru ibili denean ere. Eta Wout van Aertek berak uste dut ondo asmatu duela. Ondo asmatu du Mathieu van der Poelen auspoa bere garondoan sentitu duenean aurrera jotzearekin, horretan ondo asmatu du, eta gero batzuetan ezinagatik jakina, baina errelebo gutxixiago eman dio Pogačarri, eta ez lotxagarri ez da gutxiagorik ere, erreleboetan pasatzen zen, batzuetan tira, urrena tira ere bai fundamentuz, beraz uste dut Pogačar menderatzeko beharrezkoak ziren ezaugarriak oso ondo bete dituela Van Aert. Horra elkapena garaile Van Aert, ondoren Pogačar, 13 segundora Stuyven podiumeroko postuan, laugarren Van der Poel, 15 segundora ondoren sartu dira Laporte, Van Dijk eta Pedersen, zortzigana bisegerri izan da, eta 9. eta 10. Polit eta Teunizen, urren ez urren. Eta haze txapeldun hau. Haze txapelduna beste behin, Tadej Pogačar, beste behin ere monumentu bateko podiunean, 12. jarraian monumentu bateko podiunean. Eta egun batean, denbora kontua baino ez da, egunen batean, Paris-Roubaix bere palmaresean ikusiko dugulakoan nago. Lehen urtean 2. Mathieu van der Poelen atzetik, aurten Wout van Aertek erakutsi dizki orpoak, egunen batean beste guztia erakutsiko die gizon honek bere dosala. Bi aldiz parte hartu eta bietan 2. izan dugu iaz eta urtean, Tadej Pogačar. Eta erakutsi du bai, gaitasuna baduela, Paris-Roubaix irabazteko. Zailago izan zen da zirudiena irabazita dauko jadanik, Milano-San Remo, aurten irabazi duena. Rarely at the finish of Paris-Roubaix have we seen so much appreciation, so much joy, so much emotion. The people that are surrounding you, they wanted you to win. You certainly wanted you to win, and you've done it. What does it mean? It means everything to me. It's been a goal since 2018 when I first did this race, and it's now 8 years ago, and in that race I lost a teammate, Michael Gollaerts. Ever since then it's been my goal to come here and point my finger to the sky. This victory is for Michael, but especially for his family, for staff, Marianne, Christophe, and all my friends and teammates in my previous team. It was a really tough day, and ever since then, some kind of way I was so many times unlucky in this race, but it brought me also experience. So even today, when luck was not on my side, I kept believing in it, and finally the reward is there. Everybody was talking about today, about Mathieu van der Poel. You never stopped believing. I did stop believing a lot of times, but the next day I always woke up and fought for it again. And honestly, there's no more beautiful way than going to the line with the world champion. The word says itself, but it's a true champion, and he gave me such a hard time. Beating him in the sprint mano a mano is something really special for me. Talk us through that final part. You're in the lead with Tadej.
The race is going to go your way or his. What goes on through your mind when you enter that velodrome? When I entered the velodrome, I was just sticking to my plan. In my dreams and in my preparation, I did the sprint so many times already, so I knew exactly what to do. And the hardest part was coming to the velodrome, I would say. There were so many attacks of Tadej, so many times where I was on the limit to stay in his wheel, and it was all worth it. It's also the reward of tough moments for you. A lot of injuries, some crashes to win here. This is Paris-Roubaix. Yeah, exactly. It's such a chaotic race. I think everybody coming to the line has his own story, and that's why it's so beautiful. It can be hard, but on a day like this, it's the best race there is. Enjoy the celebration. Thank you. Unkituta, Wout van Aert esan du, gola ertzi eskaini diola garaipena, hildako bere lagunari, gero familiari, taldeari, taldeko langilei, eta askotan amestu duela lasterketa honekin, momentu honekin, eta beti sinestu duela bere buruan, eta oso berezia dela esan du munduko txapeldunari buruz burukoan irabaztea, eta Pogačarrek ez dut duen bakoitzan muturreraino eraman duela, eta izan diren zulatu guztien inguruan, eta hau dela Paris-Roubaix, eta benetan lasterketarik handiena dela Paris-Roubaix. Unkituta, Van Aert izan ere bere garaipenik handiena da, Turreko garaipenaz aparte monumentu irabaztea ikaragarria da, eta azkenean bere ametsa bete du, eta lasai izan daiteke orain Wout van Aert. Zalantzarik gabe, Paris-Roubaix izan da eta Flandriako Tourra bera txirrindulari izatearen arrazoi nagusia. Ziklokrosetik errepidera pasatakoan, lasterketa hauek amesten zituen, bi gaztetxoren ametsa izan zen 2018an korritu zuten Paris-Roubaix, Golaers eta Van Aert biak ala biak Willems beranda taldean zirenean, Lagumin taldekide umomoko batzuk txirrindularitzaren lasterketa handiak deskubritzen ari ziren, eta gaur konkistatu ahal izan du Wout van Aertek. Eta euforia horretan ere, etzaio ez ahaztu, hain adin gaztean bihotzekoak emanda galdu zuen Lagumin eta taldekidea. Ez da haren familia ere. Horrekin erakusten du Van Aertek lasterketako lehendabiziko postuarekin eta egin duen eskaintza eta izan dituen hitzekin txirrindulari handia bakarrik ez goitiperako persona dela. Ondo jogatu ditu bere kartak, Van Aertek, azken momentu arte. Seguraski Carrefour de Labre baino lehenago ikusi dugun bereziki gaina Wout van Aert berri bat, ze nik uste azkenengo lasterketetan beti ikusi dugu urduritasun batekin, sorte txarreko puntu batekin ere, beti gertatzen zitzaion zerbait. Baina Carrefour de Labre baino, ez dakit, 10-15 kilometro lehenaxa hoia, hasi da bera ere pixkat kinuka, nik uste hortan ere zeukela konfiantza, eta Carrefour pasata gero nik uste bere burua ikusten zula irabazle, ezta. Eta ziur nago, bota dituenarekin adierazpen horietan, azkenengo kilometrotan burutikan pasa zaizkion gauzak izan direla. Unkituta ikusi dugu bai, Wout van Aert, negarrez. Ez da gutxi horako azken urte hauetan patuak askotan iskin egin dio, eta horregatik uste dut gaurko garaipena neurri batean eta lerroburu bat jarri beharko banio askapenaren garaipena izan dela. Era bat mamuekin zuen beldurra apurtu egin du, gaurkoa uste du gainera mugarri izan daitekela, hemendik aurrera ez du hainbesteko kezkarik izango, historiarekiko zorrak kitatu ditu, ja monumentu handi bat, berak nahi zuenetako bat bere palmaresen ageriko da eta une txarrak izaten duenean horri begiratuko dio eta Paris-Roubaixko garaipen handionek eskainiko dion distirak argituko du bere aurpegia eta animatuko du bere arima, eta uste dut Van Aert luzarorako daukagula
gaurkonek sekulako piztualdi eta indar berritua eskainiko dio eta. Izan ere, azken boladan izan dituen kolpeekin, presiopean ere izan da, Van Aert, eta inba askotan ea lotuta. Ez naiz, igual gehiago ausartuko, baino zerratikan ez pentsau izango dela inflexio puntu bat, bere kirol bizitzan. Gauza asko izan ditu mutikonek, beti txarrerako, erorketak, zulaketak, zerbait gertatzen zaio beti, eta behartzitun olako pedalkadak eta behartzen orai olako garaipen bat, ezta? Beraientzako espezial den, klasiko mano bezala, badakigu beraien kultura nolakoa dan, eta behartzun olako Paris-Roubaix bat irabaztea sekulako da berarentzat. Seguru nago hemendikan aurrea konfiantza asko eta jokabide aldetikan eta beste Van Aert bat ikusiko dugula. Flanderiako turra irabazta duka Van Aertek, baina Paris-Roubaix beste kontua da. San Remo dauka irabazta, Flanderiako turra. San Remo bai. Mehau beste kontua da, Paris-Roubaix. Bai. Turraren ostean, nik uste dute azterketarik handiena dela, munduko txapelketa, turra eta Paris-Roubaix. Nik uste dut gaurko Roubaix behar bada palmaresak eta kontutan hartuta eta ez du txirrendularirik distiratsuena edo zorterik onena izan duena ez du saritu, baina bai saritu du inoiz ekiteari utzi ez dion txirrendulari izugarria. Cérémonie protocolaire de la course homme à partir de 18h15 tout à l'heure. Je vous laisse. Behar bada, Wout van Aert gainera pentsatuko zuen. Infernua ez da gaur korritu dudan lasterketa. Infernua hainbat urtetan lanean aritu eta sari hau lehenago ez jaso izana da infernua. Zerua ikutu du hor, Xavier. Zalantzari gabe. Berak esan du, hasieran bere azken aukera izan zitekela, baina ez dut uste azkena izango denik erakutsi duen mailarekin irabazita indar berritu egingo da, Van Aert. Eta taldeak behartzuen ere, Bai. Taldeak behartzuen. Bai. Bisma bainin bingegarri izan da, eta orain etorkizunean datozen.